nik uste dut mutur batetik bestera pasau ginen. Poizien hotz. Orduan zen gintzen ikundiko kalifatzen dut, eta bero. Barrero bera, zera hotz. Orduan, oso leku diafano. Diafano gadina eta bero zioetan. Egun, egun. ¿Te acuerdas de la visita que os hicimos una vez? Estuvimos allí en la Sí. Yo recuerdo bien. Estuvimos hablando de que habéis tenido. Asteragoaz, lehenbailen, bestela denbora gainera etorriko zaigu. Hemen daukagun jaun hau, Joaquín Rafel y Fontanals. Ez da entzuten? Urbilago jarri behar da. Entzuten da orain, hobeto? Bai. Esaten nuen, jaun hau, Joaquín Rafel y Fontanals dela. Hizkuntzalari kataluniarra dugu. Filologia erromanikoan lizentziaduna eta doktorea Barcelonako Unibertsitatetik. Unibertsitate berean katedratun emeritua da. 1984 geroztik, Institut d'Estudis Catalansen sekzio filologikako kide da, eta erakunde horretan diruzaina izan zen 1987tik 1992. Eta idazkari nagusi 1982tik 1988. Diccionari del català contemporari eta corpus textual informatitzat de la lengua catalana egitasmoen eta Institut d'Estudis Catalansen lexikografia bulegoen zuzendaria da. Katalunieraren atlas linguistikoaren erredakzio lanetan partaide izan da. Kurrikulum osoa azaltzekotan, jardunaldi hauen denbora osoa eta gehiago beharko genuke. Hainbat liburu eta artikulu idatziak ditu eta auskalo zenbat hitzaldi emanak. Batez ere, lexikografia arlokoak. Bere merituak aitortzeko, San Jordiren gurutzea eman diote aurten. Zorionak, felicidades. Zurea da hitza. Ez tuya la palabra. Muchas gracias. Buena parte de los estudiosos que se han dedicado a analizar la situación
Hiztegintzaren egoera aztertzera lanean ibili diren aztertzaile asko, kasu berenetan hitz egiten dute transizioaldi batetaz. Horrela egiten dute Sven Tarpek eta Sandro Nielsenek. Ikertzaile oso aktiboak Aarhuseko Unibertsitatean Center of Lexicography, Danimarka. Eta sarrera honetan Lexicography in the 21st Century, 2009 urtean argitaratua, esaten dutenean. Lexikografia orain garai transizional batean aurkitzen da, eta bere lekua aurkitu behar du ikerketaren munduan. Baina beste kasu batzuetan, argi eta garbi hitz egiten da krisialdiaz. Horrela egiten du Sven Tarp berak, berriagoa den lan batean, 2015 urtean, horrela dio, gaur egun, badirudi lexikografia krisi batean sartzen ari dela pixkanaka, eta bere etorkizuna arriskuan jar dezake gizartean. Krisiak bi aurpegi ditu. Lehenengoa identitate krisi bada. Hau da, arrakala gero eta handiagoa dago teoria aurreratuago baten artean eta praktika baten artean. Non, hiztegiak oraindik ere egiten diren irizpide pragmatikoen arabera edo errezeta zarkituen arabera. Bigarrena, hauxe da, erabiltzaileak galtzen ari dela geratak gehiago. Gero eta gehiago bilatzen baitituzte beste iturri batzuk, batez ere internet bere informazio premiak asetzeko, eta aurrera xeago dio. Aipatutako bi krisiak elkar lotuta daude. Korapilo gordiarra hausteko modu bakarra, teoria lexikografika garatzea baita. Eta orientabide gisa erabiltzea hiztegi belaunaldi berri batentzat. Zentzu honetan, egokia da azpimarratzea bi motatako teoria klase daudela. Bata kontemplatiboa, teoria honek jadanik dauden hiztegiak aztertzen ditu, eta bestea eraldatzailea. Jadanik egin dena aztertzeaz gainera, gai izaten da kontzeptzioa orientatzea eta hiztegi belaunaldi berri bat sortzeko. Honaino aipua. Nik ere agerian jarri dut hau behin baino gehiagotan. Hau da, hiztegiei buruzko azterlanak gehien bat hermeneutikoak direla. Hau da, dezifratu, argitu, deskribatu edo interpretatu egiten dituzte dauden hiztegiak. Edo besterik gabe informazioa ematen dute haien inguruan. Eta gutxik dira proposamenak egiten dituzte, gaur egungo erabiltzaileen beharrak hobeto haseko dituzten hiztegiak egiteko. Labur, esango duzintzuk diren nire iritziz, kontuan hartu beharreko alderdiak, igurikapen horiek betetzen dituen hiztegiak egiteko. Alde batetik, kontutan hartu behar dira bi gai funtsezko. Lehenengoa, ezin direla alde batera utzi, gehigarren mendeko, bigarren erdialetik aurrera egin diren aurrerapenak hizkuntzalaritza arloan, bereziki lexikoaren deskribapenean. Eta bigarrenez, informatikaren eklosioa noski, eta azken urtean izan duen garapen berebizikoa. Bigarren alderdi honek eramaten gaitu ondorio batean. Hau da, hiztegiak liburu gisa egindako kontzeptu hori gero eta zarkituaga dago. Eta askoz ere erabilgarriagoa da hiztegi elektronikoa internetez konsultatzen denaz. Esan izan da, inprimitutako hiztegi bat obsoletoa dela argitaratu eta hurrengo egunean. Esan behar dagoa ala ere informatikaren erabilera lexikografian izan dezakela izakera axalagoa edo nuklearragoa. Baina batez ere bigarren kasu horretan, informatika sartzen denean lan lexikografikoan erabat aldatzen ditu jarduera honen metodo tradizionalak. Komentatzeko besterik gabe. Hau bakarrik komentatzeko beharko genuke orain eskura ez dugun denbora. Hizkuntzalaritza ezagutzaren ikuspegitik uste dut badirela bi alderdi kontuan hartu barrekoak. Lehenengoa da, sintaxiak duen garrantzia lexikoaren deskribapenean. Ikuspegi horretatik, unitate lexiko baten deskribapena ez da osoa, ez baldin baditu
egitura sintaktiko guztien espezifikazioak. Eta horrek eragiten du bereziki, izaera predikatiboa duten, unitate lexikoetan aditzak, izenak eta adjetibo predikatiboak. Hau da, izenak eta adjetiboak nik beti esaten dut direla pariente edo aide pobreak sintaxian eta lexikografian batez ere. Ez dut luzatu nahi, gai horren inguruan. Nahi dut irakurri besterik gabe eskuan dudan testua horixe egin nahi nuke. Josebe de Brot lexikografa ospetsua eta eginkizun funtsezkoa izan duena Robert Etxearen hiztegien ekoizpenean aitortu egiten du Robert argitaletxeko hiztegiak ez zietela jaramonik egin egitura argumentalei, hau da, izenei eta adjetibo predikatiboei, eta pixkana konturatzen joan zirela horretaz, eta sartuz joan zirela haietako batzuk, aldaketa batzuk. Bigarren alderdia, lehen da dator sintaxia noski, eta bigarrena da kombinatoria lexikoak duen garrantzia. Hau da, ikerketan gero eta gehiago asumitzen den printzipio bati jarraituz lexikoari buruz. Hau da, unitate lexikoak ezagorretzen duten propietatutako bat da, kombinatu egiten direla sistema batzuko unitatuekin, batzuekin, beste batzuekin baino gehiago. Hau da, hizkuntza baten unitate lexikoak, unitate jakin batzuk hautatzen ditute, eta ez beste batzuk, hainbat funtzio semantiko aktibatzeko. Kontutan hartzen balin badira, aipatu berri ditudan alderdiak, ebatzi egiten da gutxienez zati batean, hiztegi gehienek duten arazoetako bat. Hau da, gehien bat, funtzio interpretatibo edo dekodifikatzailea dutenak. Hau da, balio dute elementu lexiko baten esanahia dezifratzeko irakurleak ulertzen ez duenean. Beraz, xede nagusia ulermena da. Baina gero eta beharrezkoagoa da, erabiltzailearen aldetik, testuak interpretatzeko aukera izatea. Baina gainera informazioa eskuratzea, horrela testu berriak sortzeko modu egokien. Hau da, hiztegiak eduki behar du funtzio sortzaile edo kodetzaile bat, eta xedeak izan behar du ekoizpena. Hasierako hitz hauek bukatu aurretik, aipamena egingo dut, aipamen bat egin nahi dut. Hau da, berrikuntza metodologiak aurrera eramateko zailtasunak daude lexikografian bereziki, lexikografia komertzialaren kasuan, irizpide merkantilak baldintzatzen baitute, baina baita ere lexikografia instituzionalean. Sektore immobilisten presioa dela medio. Baita ere aipatu nahi nuke, hiztegi bat egitea lan zaila dela, eta oso sarritan lexikografoek ez dutela kontzientzia argi bat, ezakitela argi eta garbize zailtasun dituen jarduera honek. Ikus ezagun nola esaten digun hori Andre Klasek, Igor Meltxuken lankideetako bat, Diccionario Explicatif et Combinatorio de la Lengua Francesaren lehen liburukiaren aurkezpenean. Horrela dio. Jarduera lexikografikoa lan zaila da hainbat arrazoi direla medio. Zorionez, horietako zailtasun batzuk, ez dira beti argi eta garbi hautematen egileen aldetik, baizik eta bestela beren lanari utziko zioten lanean hasi aurretik. Baliteke zailtasunen pertzepziorik eza honek sortzea hainbat proiektu lexikografiko sekula amaitu ez direnak. Orain, Manuel Sekoren aipu bat egingo dizuet, lexikografiaren hilerria bukatu ez diren hiztegien adibide tristeekin beteta dago. Gogo eta orokorra hauek egin ondoren, 20. mendeko lexikografia katalanaren balantze bat egineko bagenuke, onartu beharko genuke, Pompeu Fabraren Diccionario General de la Lengua Catalana alde batera utzirik, benetako mugarria garai hortako lexikografia katalanean, 1922,
hizkuntzaren beste ezen hiztegi orokorrek ez du aipamenik merezi, behintzat eskuartean daukagun gaiaren arabera. Argia ikusi duten hiztegietan, menderen bigarren erdialdean, ez dituzte egia esan berrikuntza metodologikoak erabili. Aitzitik, mantendu egin dituzte urtean zehar tradizioak errotu zituen ohiturak. Horrela ikusi zuten jadanik Germán Colón eta Amadeu Soberanasek beren lanean, Panorama de la Lexicografía Catalana del año 1986. Horrela zioten, gure lexikografiak ez du erantzute, hobekuntza bakar bat du, baina ez dio gaur egungo eskakizunei erantzuten. Egoera hau deitoragarriagoa da, kontutan hartzen bali badugu, 20. mendean, aurrerapen handiak egin direla hizkuntzalaritzan, eta batzuk oihartzun zalantza ezina izan dute hizkuntzaren deskribapenean, eta beraz lexikoaren deskribapenean eta ez dute inolako islarik izan gure lexikografia. Eta gainera, kontutan hartzen balin dugu teoria lexikografikoari buruzko gogo eta trinko bat, eta metodo lexikografikaren gainean 20. mendean gertatutakoa, eta bibliografia handia garrantzitsua sortu duena, horrek ez du inolako oihartzunik izan ia aldi horretan agertutako hiztegietan. Eta oraindik ere entziko genuke, azaletik bakarrik ustiatu direla informazioaren tratamenduaren aurrerapenak, iraultza teknologikoaren ondorio eta informatikak ekarri duena azken urteetan. Orain dela urte asko, 1977, Germán Colónek esan zuen, katalanak ezin ziela itzuri metodologia modernoei. Baina hau da, hala ere, ez da bakarrik gertatzen lexikografia katalanean, baizik eta eragina du neurri handi edo txikiagoan beste hizkuntza batzuetan, gehienetan egia esan. Eta izan ere espezialista askok agerian jarri dute, zein zaila den hizkuntzalaritzaren berrikuntzak sartzea, baita ere metodologiaren sartzea ere lexikografiaren lur jakin horretan. Eta horrek, eta zoritxarrez, horren ezin dugu horretan sartu. Bi lekukotza emango ditu besterik gabe. Maria Fernanda Barcelardo Nascimento, 2002an argituratutako liburu batean, Asociación Lexicale du Corpus au Dictionnaires dio, portugeseko hiztegi gehienak, azken urteetan argitaratutakoek ez dute berrikuntza arrastorik egia esan, ez funtsean eta ez forman ere. Aztertzen balin baditugu, ez dugu interakziorik arkitzen teoria linguistikoen artean, ikasketa lexikoen artean, berriaren artean, eta praktika lexikografikoen artean. Interakzio hori erabaki horra da, lexikologia eta lexikografia aberasteko. Bestalde, Patrick Hanksen, Cognitive Semantics and the Lexicon, lanean dio Oxford English Dictionary edo Bordenborg der Nederlandsche Taal eta Deutsches Wörterbuch bezalako hiztegi nazionalak 19. mendean jarraitzen dutela. Eta lan hauetan egin diren lan lexikografikoak izan direla besterik gabe osatze lanak, mantentze lanak eta hobekuntza lanak beti ere ezarritako printzipio batzuen barruan kontutan hartu gabe funts teorikoak zein diren. Nire parte hartzearen alde espezifikoak aipatu egingo du hala ere nola marko horrek baldintzatu egin dituen lexikografia katalanaren gauzapen konkretuak hain zuzen ere arlo instituzional akademikoan. Hau da, Institutu des Estudis Catalansen arloan. Horretarako atzera egin behar dugu 80ko hamarkadaren hasierara. Garai hartan, Institut des Estudis Catalanseko atal filologikoak planteatu zuen bere jarduera lexikografikoa antolatzeko modurik egokiagoa. Arazo politikoen ondorioz etentzen aldi baten ondoren. Garai hartan erabaki egiten da proiektu lexikografiko bat egitea, aurreko urtean lexikografia modernoak bultzatutako printzipien arabera. Proiektuak izen hau zuen Diccionari del Català Contemporani, DCC, hiztegi honek
linguistikaren eta lexikografiaren aurrerapen errotuak bere egiten ditu eta teknologia modernoaren aukerak ere aplikatu nahi ditu informazioaren tratamenduan eta horrela lan estrategia gisa ordenagailuak erabiliz. Era berean beste alde batetik atal filologikoak planteatu zuen gainera nolaekin edizio berriei edo hiztegiaren eguneratze berriei. Une horretan oraindik ere izaera arautzailea zuen hiztegia, baina erabat desfasatua zeona. Diccionari General de la Lengua Catalana, Pompeu Fabrarena, duela gutxi aipatu dudana. 1980 urtean, pentsatu zen hau premia larria zela. Eta kontutan hartuz Fabraren hiztegiak zuen prestigio soziala, erabaki zuten hiztegi arautzaile berri bat lantzea oinarri beraren gainean, baina errebisatua eta batez ere eguneratua. Emaitza hauxe izan zen Diccionari de la Lengua Catalana, 1985 argitaratua, eta bigarren edizioa berriz ere errebisatua eta zabalagoa 2007 urtean argitaratua. Ez naiz geldituko ekintza honen iruzkinean. Dagoen hiztegi baten edizio zabaldua baita, naiz eta errebisatua, berritua eta eguneratua izan, errepertorio lexikoari dagokionez, baina ez zuen azpian zegoen teoriaren birplanteamendu ekarri, ez eta metodologiaren berrikuntza. Jarduera normatibori dagokionez, Instituto de Estudios Catalanseko atal filologikoak lanean jarraitzen du oraindik ere hiztegi honen eguneratzean eta aldian behin bertsioak sartzen ditu, berrikuntza sartzen ditu, bere bertsio elektronikoan, hau da hitz berriak eta gizartearen bilakaeren ondorioz sortzen diren esan nahi berriak. Diccionari del Catalán Contemporáneo izenarekin ezagutzen dugun proiektuak jarduera lexikografikaten programa izan da. Eta irismen handikoa. 1985 hasitzen eta 2015 urtean bukatu. Labur bilduz, korpus testual informatizatu bat eratu da, orain halko bagenu ez da ikusten. Bai, orain bai. No entra muy bien. Bueno, es igual. Se entiende. En síntesis, ha constituido la constitución de un corpus. Corpus textual informatizat de la lengua catalana da. Corpus textual informatizatu hau, labortuta CETILC, base de dades lexikografika, corpus lexikografikoa, eta hizkuntza katalanaren hiztegi deskribatzailea. Gaur egun pixka bat komentatuko duguna. Ez naiz zabalduko lehen bi lanen inguruan. Besterik gabe esango dizuet korpusa katalanaren erreferentzia korpus bat dela. Eta katalan idatziarena duela azken 150 urtekoa. Eta 50.000 hitz gora ditu, eta erabilera anizko hitzak uzten ditu egiten ez bakarrik lexikografiaren arloan baita ere hizkuntzaren beste alderdi batzuen gainean. Eta beraz, azpiegitura oinarrizko bada, ikerketa linguistikoa egiteko. Garai batean aitzindaria izan zena gure ingurunean. Bestalde, datu base lexikografikoak informatizatu, kodetu eta datu base moduan sartuta ditu, 19. eta 20. mendean adierazgarrienak izan diren 13 hiztegiak. Erabilera tangentziala du Diccionario Descriptivo de la Lengua Catalanaren lanketan. Hiztegi honi dagokionez, gehien bat hiztegi deskribatzailea da. Korpus horretan oinarrituta eta ideia batetan ere oinarritzen da, gero eta zabalagoa denak. Hau da, testuinguruak mugatu egiten dituela unitate lexikoen esanahia egoera linguistiko jakin batean. Eta hortik ondorioz atera dezakegu unitate horien esanahia ezartzeko modurik onena eta argi mugatzeko modurik onena dela forma lexikoa ze testuingurutan gertatzen den. Eta hori sistematikoki aztertzea. Orain ezin dut adierazi alderdi hau, baina bakarrik ezaugarri nagusiak aipatuko ditut, beraz, eta artikuloen egitura orokorra aipatuko dut. Aipatu nahi nuke lehen gauza,
hiztegi deskribatzaileak helburutza duela hizkuntzaren unitate lexikoen definizioa eta ezaugarritza edukiaren aldetik eta kontutan hartu gabe inolako irizpide preskriptibo edo beste lakorik. Honelako hiztegi deskribatzaile bat egiten duenean hizkuntza akademia batek justifikatu egiten da batez ere erabaki arautzaileak askoz ere hobeto oinarrituko direla zenbat eta orduan eta hobeto ezagutu hizkuntzaren errealitatea. Estudis de Catalans institutuaren kasuan justifikazioa bikoitza da. Bere eginkizun estatutarioak ezarrita baitute araugintza alde batetik, baina baita ere komatxoen artean hizkuntzaren azterketa edo azterlana ere egitea. Onerako hiztegi batekin, Institut d'Estudis Catalansek lan bat sortu du, alde batetik lexikografia garaikideak bere gain hartutako printzipio orogorda oinarrituta, baina gainera instrumentu baliotsu bat du normatiba lingüistikoa ezartzeko orduan. Bere lengua catalana se apartan. Neurri askotan ohiko hiztegintzatik aparte geratzen da. Ez du hiztegi teoriko bat izan nahi, baina baditu hoiekin amankomunean ezaugarri batzuk. Ez da pragmatikoa, ez da pedagogikoa, baizik eta hasieratik edo zerotik hasitako ikerkuntza lan bat da. Baina bai bilatzen du zehaztasun zientifiko erabatekoa, eta gainera gauzak zehaztasunez azaltzen saiatzen da. Hizkuntza bera ere formalizatua erabiltzen du, eta hartzaileak hizkuntzaren profesionalak izan daitezke. Ez bakarrik, hala ere, espezialistak, baizik eta erabiltzaile hizkuntzaren maila ona duen erabiltzailea ere bai, eta ajola zaizkiona hizkuntzari buruzko gaiak. Horrelako hiztegi deskribatzaile batean badira zenbait sarrera, adiera, egitura sintaktikoak eta bar, araudian jasota ez daudenak, naiz eta testuetan agertzen diren. Alde batetik hiztegi hori zientifikoagoa hartu daiteke araugilea den beste edozein baino, baina bestalde arriskuak ere ikusiko zaizkio, zenbait erabilera ez baitira zuzentzat jotzen. Eta auzi hori atal filologikoan luze zabal eztabaidatu zen, eta ondorioa izan zen markatu egingo zirela osagai guztiak modu esplizituan araudian txertatuta ez daudenak. DDLZ-ek baditu zenbait osagai, egiturazko osagaiak base datu moduan antolatuak. Noski, erreferentzia bat dute, horiek guztiek, eta sarrera bat izaten da erreferentziazko hori. Eta horrela bai, hiztegi artikulu gisa azaldu daitezke, baino ez da erabili daiteken bakoitza, edo bakarra, hobeto esan da. Eta orain, erakutsi nahi dizuet, kuadro bat, artikuluaren egitura adierazten duena. Baina hiztegitik abiatuta. Publikoak eskura dezaken horretatik abiatuta egingo dut. Batzen ikusten? Bai, nik ikusten dut.
Ez naiz bestelako azalpenetan sartuko, baina badago hemen aurkezpen bat, edo sarrerako bat, atariko bat, eta gero hiztegiaren egitura eta osagaiak dioen atalak. Alegia, hiztegietako sarrerak edo hitzaurreak horren pareko izango litzateke, ez? Erabiltzaileak erabiltzen ez duena, edo irakurtzen ez duena. Hemen ezinbestekoa da hau irakurtzea, eta baita ere konsultak edo bilaketak egiteko modua. Hori egin ezean erabiltzaileak galdu egingo litzateke. Dokumentu luzea da, aurkibide bat dauka, eta horietako batean sartuko gara, hau ikustezazuen. Ezingo duzu osorik ikusi, baina tira horixe da egituraren osagaiak dira artikulu bat osatzen dutenak. Hortik aurrera errepikatu egiten da, lehen adiera, bigarren adiera, gero xeago jungo noiz. Ikusten duzuen bezala, artikuluak baditu bi atal, burua, deritzona eta gorputza. Buru horretan dago sarrera kategoria, informazio flexiboa, datu estadistikoak, rangoa tartea dioen horretan adibidez. Informazio ez numerikoa ematen du, baina maiztasunari buruzko informazio eskaintzen du, osagai horri dagokionez, profil morfologikoa, eta gero artikuloen gorputza daukagu, eta hor aurkituko ditugu adierak, lokuzio edo esapideak, artikulu jakin bati lotuta daudenak, aldaerak, sarreroren aldaerak, formalak, apreziatiboak edo flexiboak izan daitezkenak, eta gero garrantzitsua den beste zerbait ere bai. Sarrerari lotuta daude, eratorritako ez guztiak sistematikoa direnak noski. Alegia, esan nahia sarrera horretako adieraren bati lotuta dago. Eta hori berritasun bat da. Horrek berritasun bat ekarri du. Beraz, nahiko konplexua da sarreraren gorputza adieren atal horretan. Hori da, hemen ikusten duzuenak lehen adiera bat, bigarrena eta beste zenbait. Eta honako osagai hauek dauzka. Patroi sintaktikoa, eredu sintaktikoa hori formalizatuta dator. Eta esan behar dizuet, 6.000 eredu linguistiko baino gehiago, edo sintaktiko baino gehiago daudela. Modu jakin batean heldu gaitezke horietara. Eta hor murrizketa semantikoak agertzen dira, kolokazioak ero agertzen dira, hor ikusten dituzue. Adibideak eta konbertsio sintaktikoak. Bi hitz esango ditut hoiei buruz. Artikularen eskema utzi eta beste puntu batera jotzen balin badugu, ikustagun artikuluren bat, osagai horiek ikusteko. Eta horrela ikusiko dugu nola egin ditezken bilaketak hiztegi honetan. Artikuluak ikustera goazen moduan, dena ondo badabil, ez daude inon eraikita. Hori kontuan izan behar dugu, ez daudela eraikita. Alegia datu base bat dago, egiturazko osagai horiek guztiak hartzen dituena, eta sarrei lotuta daudenak, eta orduan bilatzeko eskatzen dioanean, orduan osatzen ditu edo artikulatzen ditu. Eta horrek alde nabarmena dauka beste hiztegi askoren
aldean, ezta? Ze beste hoiek dira, inprimatutako hiztegi baten kopia. Begira, jada egin du eraikuntza lan hori. Hemen eredu sintaktikoa ikusten ditugu, espresio formalizatua N bat, V, N, bi bat, A preposizioa N hiru batekin, A infinitibo batekin, eta K aditz subjuntibo batekin, eta erreferentzia daukana beste erreferente batekin. Eta beste gauza batera ikusten dugu, eta gero hortaz hitz egingo dut. Konbertsio sintaktiko batzuk hemen adiera berean hartzen direla, edo aztertzen direla. Hemen ikusten dugu aditz kausatibotik ez kausatibora nola pasatzen dan, eta osagaien arteko lotura ikusten da, eta naiz luzatuko ze denbora beharko genuke hori ondo azaltzeko, baina hemen ikusten dugu N2 aditzaren eskuinean dago, zer esan nahi du komplemento gisa funtzionatzen duela, eta ezkerrekoa da konkordantzia komustadura bat daukana, subjektuaren lana egingo duena, eta lehen komplementua zen orain subjektu bihurtzen da, eta bar, eta bar. Hori eredu sintaktikoi dagokienez. Ikusten dizuek kateak osatzen dituztela, eta hor, azpi indizeak agertzen dira, eta zeinu bakoitzaren aurretik hitz literal bat agertu daiteke, preposizio bat, artikulu bat, eta bar. Eta gero ikusi ditugun transformazio aldaketa sintaktiko horiek deskribatzen dira, baino modu besteekin lotuan. Adibidez, egitura intransitibo edo transitibo kausatiboa den edo zein dagokion. Gero murrizketa lexiko edo semantikoak aipatzen dira baita ere, ze kasutan izan behar duen, gizakia edo ez gizakia, eta bar. Badakizue hauek garrantzitsuak direla, kontu hauek garrantzitsua direla hizkuntzalarientzat. Kolokazioak ere kontuan hartzen dira. Alegia, unitate kopuruak, askotan elkarrekin agertzen direnak, badagolako erakarpen lexiko bat. Kasu horretan, ez dago deskribapen semantiko berezitua. Adibideren bat ere erakutsi nahi dizuet. Aditz bat hartuko dut murrizketa nabarmena dituena. Proferi. Zer proferitu daiteke? Pentsatu beharko genuke, ze proferitu daiteken korpusak esango digu. Hortxe dauzkagu, adibiduak, adiera bakoitzean kolokazio ezberdinak izan ditzakegu. Lehenbizikoan adibidez, mehatxu bat, birao bat, edo beste adiera batean adibidez, gezurrak beste batean, hori da, gezurrak, esan daitezke. Edo barrea, edo oiua, hor ikusten ditugu, nola erabiltzen diren, nola erabiltzen den aditz hori, esaldietan. Beste kasu batzuetan, kolokazio deritzon hoiek,
askoz nabarmenagoak dira. Orden de kasuak, orden severa, terminante categórica superior ministerial, judicial, gobernativa, directa, edo donar una orden, repre, obey, cumplir, dictar, esperar, acatar, revocar, posar-se a les ordres, desobeir, executar, infringir, transgredir, horiek guztiak egin ditezke, agindu batekin, ordre batekin. Orain dela gutxi hontaz hitz egin nuen, hitzaldi bat eman nuen, eta gero solasaldian irakasle bat altxatzen itzulpen eskolak ematen zituena, eta berak esan zuen, hau da nik behar dudan hiztegia. Adibidei dagokionez, horiek korpusetik ateratan daude, eta ez dira aldatzen. Ez dira egokitzen. Eta, adibide egokina aurkitzeko, zenbait irizpide aukeratzen dira, oso zehatzak. Edozein kasutan, nahikoa izan behar du, adibide horrek azaltzen ari den adieraren berri emateko. Eta, patroi bat, eredu bat baino gehiago baldin badauka adiera horrek, adibide bat emango dugu eredu bakoitzeko, patroi bakoitzeko. Eta edo zeinekin ikusiko genuke hori. Hemen ikusten duzue, irakurtzen ari da, esaldi hori, hemen erreferentzi bat daukagu, non ikusten dugun zein den idazlan hori, esaten digu zein den egilea, literatura arlokoa dela eta historiari buruzkoa dela, hor zenbaki horren atzean dagoen informazioa da, 97. zenbakiari dagokio, azterlan hori, eta ze orrialdetan agertzen den. Eta gero referentzia hori zabaldu nahi baldin badugu, argi eta garbi jasoko du informazio. Salasi Folch Nuria, Ausbuti-Flesen agertzen dena, 1705 14 bitartean argitaratu zena. Eta hori egiten da adibide guztietarako. Azken osagaia izango izateke konbertsio sintaktikoa. Hor ez dago deskribapenik, baina adibide batera ematen dute. Eta konbertsio motak izaten dira infinitibotik sustantibora eta partizipiotik adjektibora. Hoien adibide bat erakutsi nahi dizuet. Camina. Lehenbizi esaten digu, kaminar sustantiboa izena proposatzen digun ikustagun. Begira, hemen bialtzen gaitu aditzera. Bezeu kamina. Alegia, hemen bidaldi egiten gaitu beste zerbaitetara. Zergatik lokuzio bat dagoelako eta hor izen moduan funtzionatzen du, baina ikustagun aditza. Adiera gehienetan, badira konbertsio sintaktiko batzuk. Al pantalon mulla, tiple de tarra del Pamplonika. Bera, iruñar bat agertzen da hemen. Ambalkamina, ibiltzearekin, kartoiaren hotsa egiten zen. Ikusten ditugu, zenbait adiera eta horietako batzuetan konbertsio horiek eskaintzen dira.
adjektiboa ikusen nahi baldin badugu. Forja aditza hartu dugu, eta hor konbertsio batzuk ikusten ditugu, adjektibo modukoa forjada putzen al curs de la historia, eta beste bat, hemen, un bell portal de ferro forjat, participio adjektibo hauek zentzupera daukate, aditzaren zentzupera daukate, baina adjektibo forman ageri dira. Beste atal garrantzitsu bat lokuzioena da, esapideena. Eta hor sartzen dira, osagai lexikoak, baina hoien baturak esan nahi osoa ematen ez dutenak. Eta modu ezberdinetakoa dira lokuzio horiek, baina honen gainetik pasatuko nahi denok ezagutzen dituzue. Baina azpi artikulu baten modukoa da lokuzio bakoitza artikuluaren barruan, ze osagai berberak baita dauzka, sarrerak berak dauzkan horrekin alderatzen baldin baditugu. Artikulu batzuek lokuzio asko izaten dituzte. Hemen baitan. Hemen beste zerbait ikusiko dugu. Treure. Sarrera hartuko dugu. Ez dakit ze inpresio egiten ariko den. Begira, artikulu honek adibidez, adiera asko eta dauzka. Danak ezberdinak. Eta gero lokuzioen edo esapiden atalera iritsiko gara, eta hemen ere ikusten duzuen bezala asko eta asko daude. Lehen aipatu dut, puntu beltz hori, aurrean ageri den hori, horrek esan nahi du lokuzio horiek ez direla araudietan ageri. Onartutako araudietan. Horregatik, hiztegi serio bat egiten denean, hau guztia aztertu beharko da. Erabakitzeko, sartu behar diren, ala ez diren sartu behar. Orduan gauza asko utziko ditute bidean, aldaeretan ez gara sartuko, informazio osagarriaren atal bat ere badaukagu. Hau guztiak lokuzioak dira ikusten duzuen bezala. Eta hemen informazio osagarria daukagu. Eta korpusean ez dagoen informazioa da hau. Hiztegietatik dator. Osagai batzuk 13 hiztegi hoietan agertzen diren material daukatenak eta korpusean ez dagoena hemen ageri da. Informazio osagarria, hiztegi moduko bata. Eta hor agertzen da zein hiztegitan ageri den Valencia Balear, edo Joaquin Martirena, bestelako batzuk daude, 13 guztira, esan bezala. Eta ja, behin obra bukatuta, 110.000 artikulu dauzka hiztegiak. Eta aplikazio informatikoa, erabiltzailearen eskura dago, eta horri esker datu basean sartu gaitezke irizpide ezberdinen arabera. Hemen dauzkagu, hemen goiko alde honetan ageri dira irizpide horiek. Eta beraz, artikuluetan sartzeaz gain, hori da ohikoena, kontsulta arrunt bat, bilaketa arrunt bat,
Hemen ikusten duzue simple izan daitekela eta konplexua ere bai, ez gara hor sartuko, baina hor kombinazio batzuk eta posible dira, egin daitezke. Adibidez, menten bukatzen diren sarrerak, baina adverbioak ez direnak, horrelako bilaketak egin ditzakegu. Beraz, bilaketa puntual horietaz gain, datu baseetara sartu gaitezke, esan bezala, irizpide ezberdinak erabiliz. Eta informazio ezberdinak berreskuratzeko aukera ematen zaigu definizioak, eredu sintaktikoak. Mira, consultable elements horixe da, ezin gaitezke horretan sartu, baino nik galdetu dezaket, ze definizio dan, ze eredu sintaktiko daukaten 6.000 baino gehiago daude. Baina hori nola kudeatzen da, nola gerta daiteke hori ez, une jakin batean, nola egin diteke hori guztia. Berriz esango du, 6.000 baino gehiago dira patroi horiek, eredu horiek, nola egin hori, nik ez dakit nire buru hori galdetzen diot. Inguruko hizkuntzen arazoetako bat da, unitate lexioak ez daudela sailkatuta aukera, kombinazio aukeren arabera. Zenbat adjektibo, predikatibo mota daude kombinazioi erreparatuz. Ez dakigu? Galdetu dezaket. Utzi da zu hau egiten. Adjektiboa nagusi den eredu edo patroi bat. Edo subjektu moduan subordinatu sustantibo bat daukana. Ezkerrean agertu beharko luke, ez edo zein posizioetan, baizik eta ezkerrean, nukleoaren ezkerrean, muinaren ezkerrean. Eta gainera, izan dezala, bere baitan, ke bat, adibidez, izan daiteke osagai literal bat, preposizio bat edo izan daiteke baita ere, kategoria ematen digun osagai bat. Esan dugu, galdetuko dio dela, ke bat duten hoien inguruan. Muinaren ezkerrean, nukleoaren ezkerrean. Ikus dezazuen zein den estrategia. Eta orain, hiztegi osoan hori bilatuko du, eta hau esek dira emaitzak, patroiak ereduak. Esaten dit, 2 adierak patroi hori daukatela, 12 beste patroi hori erabiltzen dutela, eta bar, eta gero 58 beste patroi horretakoak, eta bana hori behiratu ezaket, baina badaukat beste aukerarik ere. Eskatu beharrean danak erakusteko, mila bat abilen, hori da, zerrenda osoa erakusteko eskadia zaioket, horra geri dira adjektibo guztiak. Bukaera irakurriko dut. Hau erakutsi dizuet merezi duelako, eta gainera funtzionatu egiten du. Demostrazio bat da, demostrazioa ere ez da sar gaitezke, egia da, baina horrek ere ez du funtzionatzen, ez badirudi berestatuako zerbait dela, baina ez, hau benetakoa da. Azken hausnarketa bat egin nahi nuke. Hiztegi honen ezaugarrietan pensatzerakoan, eta ezin dezakegu esan teorikoa denik, modu zehatzen hartuta, baina ez da ere publiko orokorrari bideratua. Pierre Corbenen aipu bat datorkit burura, lexikografia frantsesan landu zuena. Eta, garrantzia ematen zioena errealitatearen eta
hiztegiaren arteko harremanari. Berak dio lexikografiek izaten dutela formakuntza linguistikoa, hizkuntza formakuntza, baina ez dutela denbora nahikoa izaten jakiteko zehatz nun aurki dezaketen informazio erabilgarria eta zer eraman daiteken hortik praktikara, honela dio. Lexikografoek beren esku eduki beharko lukete modu jakin bateko tresnak, alegia, hiztegiak egiterakoan, inolako bitartekaritzarik gabe erantzunak emango lizkioken materialak beharko lukete izan meta hiztegi modukoak. Azterketa linguistiko sistematikoak emango lizkioketen tresna horiek beharko lituzkete. Ez zuzenean interpretatzekoak, edozeinek interpretatzekoak, baizik eta lexikografiko ondo formatua behar bezala formatuek aurkituko lituzketen behar dituzten datu horiek. Eta datu horiek formatu testualetara eramango lituzketenak, gero erabiltzaileak hori erabiltzeko. Gure hiztegiak behar bada horrelako zerbait eskaini nahi du. Erabilgarria izan nahi du hizkuntsalarientzako, modu egituratuan erabiltzeko materiala eskaintzen duena, baita ere lexikografoentzat ikerketa sakonetan sartu behar izateko. Hasieratik bertatik ikusi zen araugintzarako erabilgarria izan litekeela. Lehen aipatu dudan zerbaitetan oinarrituta, alegia hizkuntza modu faktikoan ezagututa eta datu empirikoetatik abiatuta, oinarri bikaina emango digula araudiak sortzeko ere. Lan hau eta korpus testus korpusa filologia sailean erabili izan da. Batipat gramatika berrian orain dela gutxi argitaratu den hori. Eta baita hiztegi arautzailearen argitaraldi berrietan. Eta gero etorriko da bestelako hiztegi bat. Mila esker. Muchísimas gracias. Eskerrak emanez uste dut hau, eta zuen txanda da galderaren bat edo egin nahi baldin baduzue. Parece que está todo muy claro. Vamos a dar paso a la siguiente exposición. Rengo izlari ekarriko dugu. Ez baldin badago inor, ez baldin badago galderarik, gauza bat erakutsiko dizuet, noski, jakina, azkenekoa. Testuan ez nuen sartu, denborarik ez nuelako, baina Estudis de Institut Catalans lantzen ari da hiztegi berri bat publikoarentzat. Eta hiztegi horrek sartuko ditu hiztegi deskribatzaileak dituen oinarrizko da arauzko zatia sartuko du publikoarentzat, eta hau horrela eginda dago. Hemen audio definizioa eta hainbat adibide daude. Hemen ez dago sintaxirik, baina badago adibide bat egitura argumentalaren esan nahi bakoitzarentzat, hau ez da hiztegian agertzen, eta hau beste zati bada, ze hemen geroko jarreta daukat, baina hau ez zintokitan joan diteke, hau dira kolokazioak. Tener odio, sentir odio, descargar el odio, reprimir el odio, odio feroz, odio mortal, eta uste dut urte bete barru publikoaren esku egongo dela. Eta hau publikoarentzat da, deskribatzetik aterata, baina irakurgarriagoa publikoarentzat. Bai, eskerrik asko, Rafael jauna.
Uste hemen barrun dago zola. Bultzaldi barrunetan dago. Zein gala helburua? Gala jartan momentu. Ura pixko bat posible bada. Kontrol, Zer? Nire egite dago? Zer dago? Ez, hori konektaute dugu. Konektauta dago. Aurrera egingo dugu, lehenengo hitzaldi eder honen ondoren, eta Kataluniako eta Katalanaren hizkuntza deskripzio hiztegi horren ondoren bertora etorriko gara. Eta hemen Euskaltzaindiak egindeako ekarpenak da urrengo ordu honetan izango dugun jardunaren ekarria. Alderdi bi ditu oraingo ordueteko jardun honek, batetik Euskaltzaindiaren ingurune digitala, errealitate berriak, arlo horretan jardungo dutenak dira Mirian Urkia, hor erdian daukazuen Andrea, Euskaltzain oso berria, eta Maritxelar jauna, ezta? Aitor Maritxelar, aholkulari teknologikoa, Euskaltzaindiarentzat lanean ari dana. Eta ondoren, Batitu Koioz, iparraldekoa, Euskaltzain osoa, Euskara eskuz esku egitasmoarekin. Labur esateko kurrikuluna, Mirian Urkia Aretxabaletako alaba dugu, Euskal Filologian doktorea, Euskaltzain osoa igaztik, urgazlea irutik, da batez ere bere lan eremua izan da Euskaltzaindiaren hiztegia, adierak eta adibideak, IKT batzordea, eta beste hainbeste gauza, ezta? Bere lan esperientzian ezinbesteko aipua da usei erakundeko lexikografia lana, hango zuzendaria da lexikografia talean, hizkuntza teknologietan kidea, eta eremu horretan beti jardun izan duena. Beraz, lexikografia kontuan esperientzia zabala duen Andrea. Aitor Maritxelar, Euskaltzaindiarekin oraintzuago hasi da, baina bere informatika munduan aspalditi dabil, ezta? 1988tik aurrera ikerkuntza horretan hasia eta ibilia, ametsa gainean lan egina, plazagunean, eta gaur egun freelance moduan, baina Euskaltzaindiaren lanari oso atxikia. Bigarren atalean izango dugu Jan Batitu Koioz, dakizuenez, hizkuntzalaritza orokorrean doktorea da. Ez dut osorik zertungo, esan dezagun, irakasle izateaz gain unibertsitatean, berezeki Baionako fakultatean irakasle jardun duela, eta ikerkuntzari dagokionez, arreta berezi hartu dio iparraldean, bere jatorri euskalkiaren berezitasunei zuberera eta inguruari. Euskaltzain urgazlea 2006tik eta osoa 10etik, eta hain zuzen ere bere eremua Euskara eskuz eskup egitasmoa da. Orduan, hasteko Mirian Urkia Andreari emango diotitza. Eskerrik asko, Adolfo. Egun on guztioi, gure aurkezpena Euskaltzaindia eta ingurune digitala errealitate berriak, Aitor Maritxalarrek eta biok egingo dugu erdibana, eskema labur-laburra, 2000 urtean dugu honen hasiera, 2017an, 2016-17an gogoeta bat abian jartzen du Euskaltzaindiak, eta hor komentatuko ditugu orain arte egindakoak, eskuartekoak eta egitekoak.
baina bereziki lexikoaren behatokia korpusa eta orotariko euskal hiztegian, ez dakit berritua ala berria den, batez ere Aitorrek aipatuko digu hori, eta ondoriotxo batzuk aurkeztuko ditugu ondoren. Beraz, hasteko. Andoni Sagarnak atzo goitzeko bere hitzaldian baliabide digitalak euskararen estandarizazioan izan duten eragina erakutsi zigun, euskaltzaindian noiz eta nola sartu ziren eta egin duten ibilbidea garbi azalduz. Biztanda, gure akademiak bere edukien zabalkundea teknologia berrien bidez egiteko apustu sendoa aspalditxo egin zuela, batzuen ustez nahi baino beranduago izan bazen ere. Eta honek ez du etenik. Ingurune digitalaren garrantzia ezinbestekoa da euskarak aurrera egingo badu. Ezinbestekoa da araugintzan, baina are ezinbestekoagoa gure lanen zabalkundean. Urtetxo batzu joan zaizkigu beraz 2000 urtetik, euskaltzaindia bere edukiak sarean jartzen hasi zenetik. 2000 urtean erabaki eta 2002an hasi zen edukiak sarean jartzen. Eta urte horretakoa da IKT batzordearen sorrera bera ere. Andoni Sagarnak aipatutako edukiak webguneratzen hasi zen akademia beraz duela 17-19 urte, eta arauak, hiztegigintza eta onomastika batez ere, korpusgintza eta jagonet zerbitzua izan dira argitalpenekin batera etengabe elikatzen joan direnak. 2016-17 aldiz, mendeurrena ere gerturatzen ari zela eta webgunearen eta edukien zabalkundearen inguruan gogo eta egin beharra zuela erabaki zuen euskaltzaindiak. Eta prozesu berri bat jarri zuen abian, webgune berria osatzea. Hala esan da, itxura aldaketa baten aurrean gaudela pentsa lezake norbaitek, baina ez, harago joan nahi izan zuen euskaltzaindiak eta gogoeta horrek ondorio batzuk eman zituen, oso argigarriak batzuk. Orain ere bide horri gisa darabiltzagunak. Ondorio hoietako batzuk ez guztiak, lehenengoa izan zen eduki asko, alegia kantitatea, eta onak kalitatea bagenituen, baina eduki horien arteko erlaziorik etzegoen apenas. Alegia, hori guztiak berrantolatu beharra zegoen eta baliabideen arteko erlazioa ahalbidetu. Beste ondorio bat izan zen, baliabide teknologiko mota desberdinak zeudela, eta tartean teknologiarekin behar badak zerikusi handiegirik ez duten PDF asko gehiegi. Beraz, edukien formatua eta tresnak estandarizatu egin behar ziren. Beste ondorio bat, erabiltzaileentzat webguneko edukien antolaera etzen gardena. Eduki asko eta onak genituen, baina etzen gardena, etzen intuitiboa. Askotan konplexuegia ere bazen. Ondorioz, informazioa eskuragarri jarri beharra zegoen. Erabilerraza izan behar zuen, baina batez ere bila erraza izan behar zuen. Bistaratzen beraz, lan apur bat egin beharra zegoen. Honek, ekintza batzuk ekarri zituen. Lehenengoa, normala denez, web estatistiken analizia. Baina, baterakuntzaren lehen urratsa egintzen. Bilatzaile bateratua, eduki eta baliabide guztietan bilatuko zuena. Eta hemen ikusten baduzue, webgunearen goiko partean edozer idatzita bultatuko digu. Baina ezkerreko zutabean, handiago jarri dizuet hemen, bilaketak fintzen joan gaitezke. Hor izango ditugu baliabideak, datubaseak, araugintza eta adibidez baliabideen barruan aukera dezakegu, nik uste dut euskara hitza galdetu dudala eta hor kopuru guztiak bultatzen dizkigu, baina bakoitzaren barruan zer dagoen. Baliabideen barruan euskaltzaindiaren hiztegia, orotariko euskal hiztegia, arauak, euskara ebe, jagonet, eoda eta abar. Araugintzan historikoak eta indarrean daudenak ikusiko ditugu. Argitalpenetan Iker bilduma, Jagon bilduma, Eglu liburukiak, euskera agerkaria bera eta bestelako informazioa. Beste ekintzetako bat 3 erabiltzaile profil definitzea izan zen. Erabiltzaile arrunta, erabiltzaile profesionala eta ikertzailea. Gure webgunera datozenak ez direlako denak maila berekoak. Oraintxe ikusi dugu Rafael irakaslearen aurkezpenean ere aurkeztu digun hiztegia erabiltzaile ikasle arrunt batentzat auzo hatzeekin ala gabe oraindik ere galdetzen baita hori jakin nahi duenarentzat behar da informazio zehatzegia dagoela, beraz erabiltzaile motak ere definitu behar izan ziren.
Horrekin batera, baliabideen itxura eta erabilera ere estandarizatu egintzan. Horiek marko orokor batean nahi bada, baina beste ekintzatako bat izan zen baliabideak, lehendik genituen baliabideak berritu eta hobetu. Eta horietako bat da, EODA, Euskal Onomastikaren datutegia. Gaur egun, EODan kontsulta bakar batean eramango gaitu pertsona izenetara nahi badugu, leku izenetara eta abar. Eta hor fintzen joan gaitezke, baina horrez gain, eko ere kontsultatu daiteke horrekin batera, Euskal Korpus Onomastikoa. Hori ere sarean jarri da eta Gasteizko jardunaldietan egintzen honen aurkezpena. Adibidean ikus dezakezuen, ez dakit ondo ikusten dan, bekoa, gezi gorri horretan markatzen dana, Abaigar leku izena galdetuta, dokumentazioa atalean horri buruzko informazio historiko osagarria aurki daiteke 36 fitxatan. Geolokalizazioa ere eskain daiteke eta beste hainbat datu ere bai, eta gainera hau fintzeko asmoa dauka Euskaltzaindiak. Beste berrikuntza edo hobekuntza bat, Euskararen herrizkeren atlasa EHH-a izan zen. Hemen ere bilaketa aukera berriak ezarri ziren, mapak ikusi eta deskargatzeko aukera eskaini zen, eta gainera mapa bakoitzeko emaitzak ere multzokatuta ikus daitezke orain. Beste berrikuntza bat, hau 2016tik zetorrena Euskaltzaindiaren hiztegian bertan eginda. Hiztegiaren bilaketa mota berriak, ezkerreko gezian ikus dezakezue, bilaketa kombinatuak egin daitezke, euskalkia, kategoria, jakintza arloa, erregistroak eta bestelakoak eta horien arteko kombinazioak, baina horrez gain iturri izan dituen edukietara ere eskuineko honetan estekak sakatuta, iturrietara joan gaitezke, korpusetara, 20. mendeko korpusera eta lexikoaren behatokia, orotariko euskal hiztegira, hiztegi batu oinarridunera erabili diren irizpideak ikusteko, eta iturri gisa erabili ez den, baina informazio osagarria eskaintzen duen Euskararen herrizkeren atlasera ere joan daiteke. Hobetu zen beste kontu bat argitalpenen katalogoa izan zen. Berrantolaketa osoa egin zen eta bilatzaile berria. Edukiak gainera osatu egin dira eta obra gehienak formatu digitalean deskargatzeko moduan jarri dira. Hori lehendik genuena eta hobetu dena, baina gauza berriak ere egin dira tarte honetan. Esate baterako, hizkuntza zuzenbidea testu bilduma argitalpen elektronikoa, Euskaltzaindiaren adierazpenak 1976tik 2018ra ere argitalpen elektronikoa sarean jarri da, Azkueren eta Bilasanteren lan argitaratu guztiak jarri dira sarean bilatzaile propioarekin, baina behar bada, Arantzazuko biltzarrean aurkeztu zenetik ikaragarrizko arrakasta izan duena da aipagarriena, EBE, Euskara Batuaren eskuliburua. Edukien ikuspegi didaktikoak zein kontsultagarritasunak arrakasta izan du eta hor dauzkazue edozein zalantza ukita oso modu errazean eramango gaitu zalantza horiek argitzera. Horien guztien artean baina, behar bada, teknologikoki aparteko garrantzia izan duten bi berrikuntza ekarri nahi ditugu gaur hona. Lexikoaren behatokia korpusaren kontsulta eta ustiapen modu berriak eta orotariko euskal hiztegi berria berritua. Azken honen kasua bereziki aipatzekoa da duen konplexutasunagatik batez ere, baina ikus dezagun labur-labur lexikoaren behatokia. 21. mendeko korpusa izateko bokazioz jaio zen 2008an, XML-en egituratua eta TEI estandarraren arabera osatua dagoen korpus hau, egunez egun orekatzen saiatzen gara egunen baten erreferentzia korpus izan beharko bailuke. 2001etik honako informazioa jasotzen da, lehen urteetan atzo Andonik ondo santzuen moduan, batez ere komunikabidetako edukiak sartu dira, baina geroztik literatura, administrazioa, ahozkorako pentsatutako ETB-ko material ugari sartu da, baina oraindik ere ez dago guztiz orekatua. Egun 65 milioi testu hitz ditu, baina egun gutxiren buruan 72 milioira iritsiko da.
Ez nahi luzatuko atzo Andonik aipatu zuelako, baina azken aldian berrikuntza batzuk egin dizkiogu korpusari. Lehenengoa, eta norbaite pentsa lezake hau ez dela ezer aurreratzea, baina egunero erabiltzen dugun ontzat ikaragarrizko aurrerapena izan da, kontsulta aurreratua findu eta batez ere azkartu egin da. Bilaketak egin daitezke orain generoaren arabera, azpiarloaren arabera, argitaletxearen arabera, urtearen arabera, eta abar. Ingurune eta digital galdetuta ikusiko dugu, horre 15 adibide daudela, eta grafiko honetan ikus dezakezue berri xamarra dela, azken urteetan orain arte guztiok IKT-i buruz hitz egiten genuen, eta orain ingurune digitalari buruz hitz egiten dugu, eta gorakada handi xamarra izan duela. Hau ez da berrikuntzarik nagusiena. Hau bai, konparazio bilaketa ahalbidetzen du orain. Tuit eta txio galdetu ditut, eta horretarako kontsultan goiko borobil honetan klikatu behar da. Tuit eta txio galdetuta ikusiko duzue urdinez tuit 50 adibidetan ageri dela, eta gainera erabilerak hemen ikus daitekenez ikaragarri egin du bera azken urteotan. Txio aldiz 283 aldiz ageri da. Hauetan klik eginda adibide guztiak ikusiko ditugu. Txiok gora egin du eta gainera goraka dijoa, eta bai norbaitek esan du txio txorien kantuen onomatopeia ere bada. Eta hala da. Orduan bi aukera ditugu. Adibideak begiratu eta banan-banan ikusi, hala beko taula ontara arlo konparaziora ganda. Hemen ez da ikusten behar bada, hemen gehiago ikusiko da. Hemen teknologian 8 tuit eta 21 txio badaude, pentsa dezakegu txorien txio-txioa teknologian ez dela asko erabiliko. Beraz, ikus dezakegu hor gora egin duela. Beste bilaketa mota bat, lema baten azken urteotako erabilera izan daiteke. Orduan eska dezakegu transfobia nola erabilidan, eta konturatuko gera 2009an seguru asko zerbait gertatu zen, esan dizue batez ere komunikabideak daudela. 2009an izan zuen gorakadatxo bat, baina ikaragarri egin du gora 2016tik ona, eta seguru asko lotura dauka zoritxarrez herri hontan gertatu diren gertakari batzukin, edo oso modan jarri den kontua ere badelako. Beste aukera bat, izen jakin batekin gehien erabiltzen diren aditzak, kontsulta izan daiteke. Adibidez, euri galdetuta, bilaketa oraingoz ez da erabat lingustikoa, inguruan dauzkan aditzak bueltatzen dizkigu, baina hemengo taula handiago jarri dut horreztalako ikusten, 3555 agerraldi horietatik 755etan eginekin erabiltzen da, euria egin. Edo 671 izan, euria da modukoak erabiltzeko. Eta gehiago badaude. Hau, oinarrizkoa da kolokazioak lantzeko, eta gero hitz egingo dugu kolokazioei buruz. Beste berrikuntza bat, lema baten erabilera testuen arloaren arabera. Izan da, beko lauki urdin honetan ikusten baduzue, Euskaltzaindiaren hiztegian dibertsitate hitza galdetuta, eta hori da hemen eskatu dudana, biologiarako proposatu du Euskaltzaindiak, izaki bizidunen eta espezien aniztasuna. Baina ohar batekin dator, sarrera hori. Beste alorretan, aniztasun, bestelakotasun, desberdintasun erabiltzea gomentatzen du Euskaltzaindiak. Beraz, dibertsitate biologiarako dago. Zer da korpusak erakusten diguna? Egia da, biziaren zientzia katala da nagusia, hor sartuko genuke biologia, eta 82 adibidetan agertu da. Baina artean azaltzen bada, hizkuntzalaritzan azaltzen bada, ez dakigu zer gertatzen da horrekin. Beraz, bi aukera dauzkagu. Bata da, esan dizuet korpusa 2001etik onakoa dela, aukera bat izan daiteke, testu horiek 2008 baino lehenagokoak izatea, hain zuzen ere, Euskaltzaindiak 2008an esan zuelako dibertsitate biologian erabili behar dela. Aukera bada aurrekoak izatea, eta beste aukera bada Euskaltzaindiak esan duenari etzaiola kasurik egin. Bat, zabalkundean utxe egin dugulako, ala bi, jendeak ez dulako barneratu, beraz, ezarpenean utxe egin dugu. Gauza hauek aztertzeko aukera ikaragarria ematen digute korpusek. Halako bilaketak bideratu ditugu eta ikaragarri laguntzen du honek lanean,
Badakigu honek aukera berriak emango ditula, korpusari etekin handiagoa aterako diogula hemendik aurrera, eta nik hiztegian nabilenez hiztegiko ikuspegitik hitz egin dizue, baina beste hainbat arlotarako ere ezinbestekoa izango da korpusa aurrerantzean. Baina behar bada, Euskaltzaindiak azken urteotan egin duen berrikuntza teknologikorik handiena esaten dizuen bezala, orotariko euskal hiztegiarena da, eta Aitorri emango diotitza. Bueno, eixo egunon, esan duten bezala, nire izan Aitor da, eta azken urteotan Euskaltzaindiaren aholkulari gisa ibili naiz lanean, batez ere webgunearen berrikuntzari, berrantolaketari dagokionez. Nire hitzaldian parteari paperetik hiztegi elektronikora izenburua jarri diot. Eta zergatik, proiektu honen, orotariko euskal hiztegiaren proiektuaren lanketa nagusia bereziki hori izan delako. Papererako pentsatuta zegoen hiztegi bat, benetako hiztegi elektronikoa bihurtzea. Ez bakarrik, lehen aipatu den bezala aurreko hitzaldian, sarrera osoak online eskaini baizik eta benetako hiztegi elektronikoa. Lanketa honek bi fase nagusi izan ditu. Lanketa honek bi fase nagusi izan ditu. Alde batetik, jatorrizko hiztegiaren analisia eta egituraketa, eta hau TEI estandarrera eramatea, eta bigarren parte bat dela online konsulta berritu bat garatzea bi atalekin. Bata, hiztegiaren kontsulta nolabait aukera berriak eskaini, eta bigarren bat adibidetegia garatu dugu, dela hiztegiaren aplikazio berezitu bat. Ez da berez hiztegiara, baizik eta da hiztegiaren aplikazio bat. Orain lehendabiziko partera pasako gera, pixkat hiztegiaren analisia eta egituraketa. Ezagutuko duzuen hiztegia segurazki da orotarikoa, eta badakizue nahiko hiztegi konplexua dela. Beraz, hasiera batean, esan dudan bezala, paperarako pentsatuta zegoen, eta hasierako fasean antzeranzko ingeniaritza lan bat egin behar izan da, batez ere, papereko hiztegian, hiztegi sarrerak zukan egitura implizitua ondorioztatzeko. Eta hori, TEI estandarrean esplizitatzeko. Zer esan nahi du horrek? Nolait, sarrera monolitiko bat edukitzetik, sarreraren osagaiak edukitzera pasagarela. Eta sarrera, osagaiak alde batetik detektatu eta izendatu. Ze osagai dira horiek? Dira, adierak, azpiadierak, azpi-azpiadierak, baita ere, informazio lexikografikoa, adibideak, bibliografia, definizioak, hainbat elementu detektatu dira, eta ez bakarrik detektatu, baizik eta izendatu. Badakigu sarreraren zelekutan dauden, eta posizio propioa daukate. Fase hau ez da bakarrik lan informatikoa izan. Fase hau 3 parte eduki ditu, zerako partean aipatu duen izan da, pixkat hiztegia analizatzea eta TEI egitura hori diseinatzea, hori informatikariek eta lexikografoek egin dute elkarrekin. Bigarren parte bat, non egin den bihurtzaile bat edo konbertidore bat, hasierako formatutik TEI estandarrotara bihurtzeko, baina baita ere garatu da hiztegia hemendik aurrera hiztegia mantentzeko eta eguneratzeko tresna bat, tresneria. Hor, batez ere informatikariak dira, baina beti lexikografoen gainbegiratuarekin. Eta azken fase bat egon da, non lexikografoek alde batetik konbersio horren akats guztiak, akatsak, zuzendu, guztiak ez dute esango, akatsak zuzendu dituzte, akatsasko, konbersio akatsak, baina baita ere jatorrizko hiztegiaren zenbait akats, eta baita ere oso garrantzitsua dena, hiztegiaren zenbait elementuen erabilera estandarizatu dute. Orotarikoa obra mardula izaki, 16 tomokoa, zenbait elementu ez dira modu koherentean erabili hiztegi osoan zehar. Fase honetan indena baita ere elementu hien erabilera estandarizatu. Eta aipatu da bezala, beti ere pentsatuz eguneraketa, hiztegiaren eguneraketa eta osatzea jarraitua izango dela. Horretarako garatu dira tresna batzuk. Orduan behin egituraketa genukanean, pixkat interfazera pasagera. Eta esango duzue, lehen ere bazeuen orotarikoa online konsulta garrita, baina pixkatoen aipatuko dizuet, bertsio berritu honek ze bestzarrekiko ze alde daukan. Alde batetik, orain sarreretan eta azpisarreretan bilaketa egin daitezke, kontsultak egin daitezke.
Aurreko bertsioan, adibidez, mendigain azpisarrera bilatu nahi baldin magenun, hasteko jakin behar genuen mendigain azpisarrera, mendi sarreraren barruan zegoela. Eta, orduan, mendi bilatu eta gero begiz topatu azpisarrera hori. Orain, galdeketa sistema berrian, mendigain bilatzen baldin badu, zuzenean lehen emaitza izango da mendigain eta zuzenean azpisarrera joango bera. Hau, eman dezakena, baino aurrera pausu handiagoa da. Ze azpisarrera asko dauzkan hiztegia da orotarikoa. Bestalde baita ere eskaintzen dugu sarrera osoan testu osoko bilaketa. Gero erakutsiko dizuet nola. Hau da, ez bakarrik sarrera buruetan, baizik eta sarrera osoan ere bilatu testu librearen arabera. Beste berrikuntza bat da definizioetan bilatu alizatea. Eta hau zer da, orotarikoan definizio asko, gehienak edo guztiak esango nuke erdaratan emanda daude. Asko espainolez, frantsesez ere bai zenbait, eta beste erdaretan ere bai. Beraz, definizioetan bilatuta bakarrik, topa dezakegu erdara batean idatzitako hitzaren euskarazko ordain posibleak, hiztegiaren barruan, noski. Beraz, hau, erabilera nahiko interesgarria da detektatu dugunez. Eta azkenik, orain galdera konplexuak egin daitezke. Lehen bakarrik, sarrera buruetan bilaziteken eta hitz bakarrarekin, eta orain, bilatu daitezke, hitz bat edo bi hitz, adibidez, mendigain, edo inkluso hala eta guztiz ere, adibidetegian, sarrera hitz bat baino gehiago bilatu daiteke, baina baitere hitz hasierak, hau da, mendiz hasten diren sarrera guztiak eman, bukaera guztiak gailuz bukatzen diren sarrera guztiak eman, karakter ordezkapenak, eta hiztegian ez den oso interesgarria, baina adibidetegian bai, distantziako bilaketa egin alizatea. Hau da, adibidez, bilatu hala eta gehienez lau hitzitako distantzian ere agerpen guztiak. Hau zenbait erabileretan oso interesgarria izan daiteke. Bueno, hau da, kaptura bat. Hau da, mendi bilaketa, ez da ikusi ez den genuna. Hau, bloke honetan ikusten dena da sarreretan, hau da, mendi duten sarrera edo azpizarrera guztien zerrenda. Eta beko bloke honetan da, mendi bere sarreraren barruan edozin lekutan mendi azaltzen balima da hitz horien zerrendan. Mendi ez da oso sarrera egokiego alabera ikusteko, ze oso agerpen asko daude, eta aipatu bezala, kasu honetan mendi azpizarreran gaude, beti azpizarreretan beti bere ze sarreran dagoen ere erakusten dugu alboan. Eta ja, zuzenean, pantailan lehen bizta dizuan, azpizarrera erakusten digu markatuta. Erakusten digu sarreraren barruan, zorrela dagoen zea antolatuta hiztegia. Orduan, hau da definizioen bilaketa pixkat esan dizuena. Kasu honetan, kordillera, espainolezko kordillera hitza bilatu dugu, eta esan digu bakarrik definizioetan bilatzeko. Orduan zer esaten digu, lau sarrera hauetan, Bizkarrezur, Mendilerro, Menditalde eta Menditeria, lau sarrera horien definizioan kordillera hitza agertzen dela. Eta nahiko zuzena da, hau da, ez da hiztegi direkzional bat, bizkuntzen arteko hiztegi direkzional bat, baina oso lagungarri izan diteke zenbait erabilpenetarako. Eta baita ere esaten digu, sarrera guzti hauetan, sarreraren parteren batean kordillera hitza agertzen dela. Kasu honetan, sarrera osoko bilaketa mendin etzen oso erabilgarria, baina kasu honetan askoz erabilgarria da, askoz ere sarrera murritzagoa da. Gure beste helburua, orotarikoa berritzean, zen erabilera argiagoa izatea. Orotarikoa hiztegi handia da, konplexua da, handia baino mardula esango nuke da, eta baita ere sarreraren egitura ere oso konplexua da. Eta sarre batzuek oso izugarri luzeak dira. Orduan pixkat, bilatzen genuna zen erabiltzaileri alek eta modu errezenean argitasuna ematea hiztegi hori. Orduan, hasteko induguna, lehen pantailan ikusi den bezala, da berak bilatzen duen forma hiztegian markatzea. Eta sarrera batzuetan, ez dirudi oso erabilgarria, baina sarrera oso luzetan oso argigarria da hori. Bestaldetik, informazio gehigarria eskaintzen dugu. Informazio gehigarria, orotarikoan laburdurak barra erabiltzen dira. Gauza askotarako. Adibideen obran eta egileen ezagutzera mateko,
ezaugarri lexikografikoak adierazteko, euskalkiak, hainbat lekutan laburdurak erabiltzen dira. Eta nahiko zerrenda luzeak dira. Orduan, garatu duguna da, hiztegi katalanean ikusi dugun bezala, xagua gaina, laburda horien gainean jartzen denean, testu esplikatibo bat agertzen da gainean. Beraz, ez dugu zertan ibili behar beti, laburpen zerrendak begiratzen, eta ja segituan ikus dezakegu, bertan laburdu hori zer den. Bestalde, jarri dugu beste tresna bat, dela pixkat sarreraren egitura erakusten duen tresnatxo bat. Nola baita esateko da sarreraren aurkibidea. Nahiko obioa dirudi, baina ikusiko duzuen bezala, hiztegiaren zenbait sarreretan ez da inobioa sarreraren egitura zein den. Eta erabiltzailea errez galdu daiteke sarrera luze horren barruan. Un gidatxo bat erakutsiko dizuet horrerago. Eta bukatzeko, nolabait, emaitzen arteko navigazioa azkartu egin dugu. Hain hiztegi luzea izaki, kasu askotan emaitzak oso luzeak dira. Eta ekiditen saiatuarena izan da beti, erabiltzailea atzera aurrera ibili behar zetera. Zerrendetatik pantalla batera, orduan saiatu gera, klik bakarreko navegazio bat egiten emaitzetan. Hoen erakutsiko dizuet pixkat, hau da bilaketa baten ampliazio bat. Da, mendi azpizarreran esaten genuna. Azteko, mendi bilatu da, orduan mendi guztiak markatuta agertzen dira. Lehero, laguntza kontestuala, hau da, LBB, esan duen, adibidez, hemengo adibide, hiztegi adibide honek, esaten digu, Nemesio Etxanizen Lurberri bila, 1967ko liburukoa dela. Eta beti, bilaketa guztietan kuadroa agertuko da beti. Alde batetik, bilaketaren agerpenen artean nabigatzeko, baita ere sarreraren egitura ikusteko, eta urrengo edo aurreko emaitzara joateko. Aurreko emaitza hemen agertuko litzateke, hemen justo moztu egin den daia gabe. Baina, orduan, jun gaitezke bilaketa eginda, hemendik klik eginda, emaitza guztiak bata besteren atzetik bisitatzen. Ibili gabe zerrendara itzuli, berriro sartu, eta bar. Hau da pixkat, lehen, aurreko botenera horretan, honetan, sarreraren egitura hori klikatzen bali dugu, zer agertzen zaigu? Horrelako desplegable bat. Dela, hiztegiaren osagai nagusien aurkibide bat izango litzateke. Eta modu oso laburrean esaten digu zein den alde batetik hiztegiaren sarreraren egitura barkatu, eta baita ere bertan klik eginda elementu hortara joan gaitezke zuzenean. Adibidea, jarri duzuena, mendi adibidez, hemen ikusten duzuen sarrera, nolabait, egitura hau, ez da sarreraren bostena baino gehiago. Sarrera oso luzeak daude orotarikoan. Adibidez, mendik 200 inguru azpisarrera dauzka. Baina beste zenbaitek dauzkate, behar bada, 5 adiera eta bakoitzean hainbat, eta gero, izan daitezke, beste 100-200 ere azpisarrera. Oso sarrera luzeak daude. Orduan, kasu hauetan, oso lagungarri da, izan daiteke, erabiltzailearentzat sarrera hori erresago ulertu alizateko. Gero, lehen aipatu dizuen adibidetegia. Adibidetegia ez da berez hiztegi kontsulta bat. Baina da, hiztegitik nolabait garatu dugun erabilpen berezitu bat edo, esango genuke. Hiztegian adibide asko daude. Obra literarioen adibide asko, 750.000 inguru adibide daude. Orduan zer egin dugu, adibide guzti horiek erauzi, eta bilatzaile bat jarri korpus gisa bilatu alizateko. Ez dut esaten hau korpus bat denik, esaten korpus gisa bilatu eitekela, ez da korpus bat berez definizioz. Eta gero bilaketak iragazteko aukera ematen dugu. Ze kriterioen arabera? Obraren mendearen arabera, obraren euskalkiaren arabera, egilearen arabera edo obraren beraren arabera. Hau, printzipioz uste dugu, oso erabilgarri izan ditekela, adibidez, forma idatzi historikoak aztertzeko, edo adibidez jakiteko forma bat gehiago euskalki batean, beste batean baino gehiago erabiltzen den jakiteko, eta noski, ez da, esaten duena, ez da korpus bat, ez da orekatua, beti informazio gehigarri bat da, ez da erabat fidagarri informazio, baina zenbait azterketetarako interesgarri izan daiteke. Eta bai, tresna hau, pentsatuta dago, lehen Mirianek aipatu dituen profiletatik
erabiltzaile profesionalarentzat eta ikerlariarentzat. Hau da, ikertzailearentzat barkatu. Hau da, euskeraz lan egiten duen jendearentzat eta euskera ikertzen duen pertsonentzat. Beraz, ez da publiko orokorrerako tresna bat inolaz ere hau. Eta, orotarikoa ere osorik esango nuke ez dela. Atrebituko ere ez da lexikografo ez izan, atrebituko ere ez hori esatera. Orduan, adibeti eren kaptura azkar batean, adibidez, berba bilatzen bali madegu, ikusten dugu, ze sarreretan, ze sarreretan agertzen den, eta pixkat ze testu inguruan, eta gero hemen nola zea. Iragaz dezakegun. Adibidez, argi dago, bizkaieraz dela erabilera handiena, berbarena. Adibidez. Eta azkena ja, esan edugula, hau ez dela guretzat lan bukatua. Hau da, ez dugu iztegi itxitzat kontsideratzen. Lehen aipatutako mantentze tresnekin, helburua da, beti mantentze tosatzelaen jarraitu bat egitea iztegi honen gainean, eta adibidetegia bezalako erabilpen berezitu berriak asmatzea iztegi honen gainean. Egitura berriak bide hori ematen digu. Asko zer ustiapen finagoa egiteko iztegi honena. Hau izan da nire partea momentuz, berri Miriani pasatu dira, hor geltuko zera? Gertuko duzu? Ez, honekin minutuko. Ekintzekin jarraituko dugu, oraindik egitekoak baditugulako, orain arte oso labur aipatu ditugu egindakoak azaletik, baina gure agendan oraindik badira gauza gehiago. Dagoeneko batzuk ja bidean, norbaite galdetu du Jagonet zerbitzuagatik, Jagonet zerbitzu berritua, kontsulta berritua laster izango da. Edukiak eguneratzen eta osatzen ari da Euskaltzaindia, kontsulta sistema askoz ere erakargarriagoa ere prestatzen, beraz laster izango da. Eta horrekin batera, Euskara Aldizkaria ere osatu eta kontsulta berritua izango dugu, laster. Akademiak mendeurrena bete badu, akademiaren agerkariak laster beteko ditu egun urte, eta buletin osoa oserretu dugu, kontsultagai jarriko da, baina bilaketa sistema askoz ere erosoago batekin. Eta lexikoaren behatokia korpusetik ere kolokazioak erauzteko tresna berezia lantzen ari gera. Lehen ikusi dugu hor euri eta inguruko aditzak bila daitezkela korpusea, baina guk iztegirako oso garbi daukagu hemendik aurrera kolokazioei garrantzia handia eman behar diegula, eta horretan saiatzen ari gera, beraz horretarako ere tresna berezi bat lantzen ari gera, nahiko potentea izango dana. Baina horiek prest izan orduko badauzkagu beste lan batzuk zain, landu beharrekoak eta dagoeneko aurrikusiak ditugunak. Bata da Euskararen herrizkeren atlasaren lematizazioa bera, bilaketa errazteko eta momentuz Euskaltzaindiaren hiztegiarekin bilaketa askoz ere finagoa egingo duena, baina bai bestelako eduki guztiekin ere. Eta beste bat, atzo norbaitek esan zuen Euskal Hiztegi Historiko Etimologikoa paperean ateratzea bakarrik, gaur onartezina dela, badator, hori ere sarean jarriko da, baina dena batera ezin da egin. Eta etorkizun luzexeagora edo begira jarrita gaude. Argi dugu behin bidea hartuta, honek ez duela etenik, egungo eta biharko beharretara moldatu eta alden neurrian gainera beharrei aurre hartu behar diegula, eta honek ezinbestean eduki guztiak saretzea dakar, ez sareratzea, sareratu egingo ditugu, saretu egin behar ditugu, guztiak batu egin behar ditugu. Baliabideen arteko erlazioak hobetu egin behar ditugu. Hiztegietatik korpusetara, korpusetatik hiztegietara, hiztegien arteko loturak, datu basen arteko loturak, eta nola ez lematizazioa. Baliabide berriak egunero sortzen dira, baina aurrerantzean sortzetik beretik izango dira estandar berrien araberakoak Euskaltzaindian, hizkuntza teknologietan oinarritutakoak dudarik gabe, eta aurrekoekin saretze horrek lehentasuna izango du. Irizpide berrien argitan sortu eta edatuko ditu Euskaltzaindiak aurrerantzean bere eduki eta tresna guztiak potentzialtasunari garrantzia emanez. Izan ere, Euskaltzaindiaren lana ez da hizkuntza aztertzea, arautzea eta zabaltzea bakarrik, hori ere bada. Baina hori guztia modu estandarrean, baliagarrian eta irisgarrian egitea ere bada. Eta horretan saiatuko gara.
Eskerrik asko. Eskerrik asko, Mirian eta Urkie eta Aitor Meritxalar. Atzeratuta goaz pixka bat, baina atzeratuta goaz, atzeratua goaz igarelako. Ondo zorrotz jokatu dute iztegian bezala, ordutegian ere gure lankide estimatu biak. Orain, urrengo ordu erdia, pixka bat berandutxoago joko du, Batiku Koiozen bidez eskainiko diguna, Euskara eskuz esku egitasmoa. Zeurea duzu hitza, Batiku. Segin duate. Nola kontrola. Oida. Horekin edo bestela geziekin atzera horrera indezakezune. Xaguarekin arre. Honekin arre. Egunon, deneri eta mila esker, eskualtzen diari. Beraz, Euskara eskuz esku egitasmoa hasteko erandezagun burutuko dela datoren urtean, udazkenean. Orduan, baduzue ziriburu bat edo lehen urratsak zertan gauden. Eta azpititulua biziki importanta da, nerezat, Euskara batua ipar eskualeritik. Orduan, Euskara eskuz esku zergatik. Lehen ideia, orduan, lehen gogoa, Euskara gogoeta, Euskara batuaren eta eskualkien ibilbidea ipar eskualerian. 50 urtez Euskara batuak bere bidea egin du ipar eskualerian ere bai. Haren beharra ez da orain eztabaidatua eta gizarte alor anitzetan sartua da. Idatzia edota ahozkoa. Halere, galdera anitz badira. Lehena behar bada nerezat bederen zer da Euskara batua. Euskaltzaindiaren arauetan strikto sensu agertzen den Euskara idatzia? Erabatez bai. Bilbon edo Baionan erabiltzen diren Euskara mota ezberdin horiek espainolaren eta bizkaieraren alde batetik edo frantsesaren eta iparaldeko eskualkien eraginaren gatik egunero aldatzen direnak, erabatez ere bai. Azken horiek, Koldo Zuazorekin tokiko batuak deituko ditugunik, nahiago nuke lurralde batuak, tokiko batuak. Untsa. Beraz, gaian gehiago sartu gabe, erandezakegu gaur egun, Euskara batua gauzak komplexua dela. Anitza eta aldakora dela. Hizkuntza arautuak denak bezala, batua ez da bat ere monolitikoa. Beste galdera batzuk, adibidez, eta hau da gure ikergaia, Euskara batua nola oinarritu den ipar eskualerian, nola onartua da, zein neurrian, zein forman hori biziki importanta da, ze bilakatzen da, lurralde horretako eskualkien eta izkeren ondoan horiek ez dira dejakertua, ahulagoak dira, biztanda, baina hor ditugu. Hori jakitea garantzitsua da. Lurralde horretan euskararen aldeko politika gero eta eraginkoragoa indarean jartzeko. Bigarren gogoeta, euskaltzaindiaren arauak nola ezagutarazi. Iparaldean eranen genuke, bat egin dut gako txartean, nola ezagutaraz igabe. Eta euskaltzaindiak biak onatzen ditu lasai. Euskaldun alfabetatuak ez dira denak gramatikazaleak zuek bezala, edo arauzaleak zuek bezala. Eta aitotu behar da, euskaltzaindiaren arauak ez direla beti argiak. Batzutan pixkat zarkituak izan daitezke terminologian bereziki, eta behar bada ere batzutan kontra esanezkoak. Xatzen balin bazira xe eta sunetan ager daiteke.
Bistan da euskaltzaindiak hori badaki eta emeke gaurkotzen ditu arau horiek. Eta hau da desafioa, euskararen profesionaletari kanpo nola arau horiek hobeki ezagutaraz. Euskal komunitatean nola xararaz hobeki. Hizkuntza egoera kompleksu hori kontuan hartuz, iparaldeko eskualdunen eta euskara ikasten dutenen bai, beharrei, dudei, galerei erantzuteko eskualtzaindiak euskaraz esku egitasmo hori pentsatu du. Sortu du. Ez da oan sortua, datoren urtean. Eranen dugu amaren xabelean dela mementoko. Euskara eskuz esku, ipar eskualeriko hiztunei hizkuntza aniztasuna kontuan hartuko duen euskara batuaren edatzeko tresna linguistiko berri bat izanen da. Ez berri teknologian, ez hainbeste bat ere baliatzen ditugu, denek ditugun baliabideak, baina helburua hori da. Ez euskara batua inpozatzea, bena xarareztea estandar bat beharrezko baita oroaiko munduan. Etengabe gargotua izanen den euskari numerezatu erabilgarri horren bidez, xedea eskualdunen galderei erantzutea da webgunearen testuen bidez edo posta elektronikoz erantzun zuzen baten bidez. Eta orduan aipatuko dut jagonet. Oroar, helburua da erakustea nula euskara batua gauza daiteken ipar eskualerian. Eta abai, ahantzi nuen behar bada gibetzeko azken bat hola fitegi banoa, tak. Estandarizazioa, hori importanta da, uniformizazioa ez da. Nahi ala ez, iztunak azken hitza badu. Orduan, hori buruz bizpailu ideia. Hizkuntza baten barietate estandararen zehaztea eta eguneraztea, edo eguneratzea, euskararekin egin eta egiten den bezala, ez da bat ere hizkuntza komunitatean hizkuntza mota bat baizik ez xararaztea eta ez azkenean inpozatzea. Hots, hizkuntzaren aniztasunaren uniformizatzea ez da. Horrek ez du zentzurik eta gainera ezinezkoa da. Azkenean, hiztunak deliberatzen duela jakinez. Katearen puntan, hiztunak hizkuntza moldatzen du. Gauzatzen du, hizkuntzaren bilakaeran arituz, gure kasuan eskuararenean. Hiztunak erregistro bat baino gehiagoren beharra badu, eta ez bakarik hizkuntza estandar batena, hori argia da denentzat, espero dut. Halaber, hizkuntza komunitatean, estandar bat, biziki importanta da, ukaitea, bena ez bakarik. Teknologia berriak bezala ez dute salbatuko hizkuntza bat. Baliagarriak dira, beharrezkoak dira, baina ez da aski. Ondorioz, akademia batek edo hizkuntza erakunde batek proposa lezake biztan da. Baina azken finean erabiltzaileak, hots hiztunak erabakitzen du mintzatzeko edo idazteko mementoan. Eta hori da, zenbaitek kontuan hartzen ez dutena oraino, hizkuntzan baten aldeko politika gauzatzeko orduan. Beti. Euskara eskuz esku zer da ezaugarri batzuk. Lehenik xede publikoa. Orduan, Euskara eskuz esku proiektuak ipar eskualeriko hiztunei hizkuntza aniztasuna kontuan hartzen den euskara batuaren edatzeko tresna linguistiko berria ematea du helburu. Erandut hori jadanik. Beraz, xedi publikoak euskaraz alfabetatua den iparaldeko eskualdun arrunta, gako txartean arrunta, ez dakitzer den euskaldun arrunt bat, ene ustez ez da, baina alere, kategoria horreko eskualdunik balin bada. Baina biztanda ez olako eskualduna bakarik,
lurralde horretako euskarari interesatzen zaizkiona, ere, denentako. Brasilen edo nonbaitike nahi badu sartuko da eskoraz eskuz esku, tresna numerikoan. Guk eraiten dugu numeriko, digitala gauza bera da. Beriz, xede publikoa ez da gramatikalariena, baina euskara batuaz idatzi nahi duen iparaldeko euskaldun alfabetetuena edo ez dakit, euskara erakasleak ere, dudak badituzte, edo kasetariek, edo. Bat. Bi, euskara batua edatzeko hori erandut jadanik, ez dakit, pasatzen iz. Hirugaren leroa, interaktiboa, partzialki elebiduna, euskara frantses, eta emendatuko dena. Orduan, tresna interaktiboa izanen da galdera egiteko paradarekin. Euskarian jakin nahi duena aukitzen ez balin badu, erabiltzaileak erantzun bat izanen du e-mailez. Parada izanen da zure galdera egiteko, eta erantzuna izanen dugu. Orduan epea hori ikusiko dugu, lantzeko da, baina eginen dugu zerbait zuek eraiten duzuen bezala azkar eta saiatu gira bederen. Interaktibo, hori da ideia hortan. Iagonet zerbitzuarekin. Iagonet ez dut oai aipatuko, baina badakit ari direla lantzen, beritzen eta aztetzen eta orduan datoren urteko. Funzionalitate, nik esmatua ez da nehona funzionalitate, hori gero azalduko dut, interaktiboa. Elebiduna partzialki biztan da, ez da izanen frantsesez gramatika bat erakusteko euskara nula den, zoin diren aditzak, ez dakit perpaus nagusiak eta abar. Ez zinezkoa da, euskaraz izanen da, euskaldun alfabetatu batentzat, alere dena den irakurtzen duenaren zat. Emendatuko dena, garkotuko du, biztan da, arauak, enbor nagusia baitira arauak, ez egunero, baina urtero euskaltzaindiak arau berri batzuk sortzen ditu, eta sartuko ditugu ere, baina beti bezala ipar eskualdetik ikusiak. Eta hori irakutsiko dizuet. Euskaraz esku zer ez da euskara batuaren gramatika bat. Hortarako baditugu mementoko eglu hoiek, euskararen gramatika lehen urratsak zazpitomoak, eta baditugu duela guti sortua den, euskara batuaren eskuliburua, ez dakit Andres Albedi horden, ez zaituztet ikusten. Baina, behar bada horta. Orduan, parada da ikusi duzue logo hori, orduan hori behar dut egin, publizitatea edo dirua eskuratzeko behar dugu beti eskerak eman, orduan eskerak emaiten ditut logo horren bidez. Orduan, zer da euskara eskuz esku, emeke deskubritzen duzue, baina sartzen da Linguatek proiektuan, Linguatek da Poktefa Interregen bidez sortua den proiektu bat, 3 hizkuntza badira, hor, aragoiera, ez katalana, ez oksitanera, aragoiera, euskara, oksitanera, eta 6 erakunde, orduan izenak emanen dizkizuet, aukitzen balin badut, hori, estatikitu mundudan, hor, orduan, eluiar, da, eluria, da nula, kudeatzailea, erandezagun, erakunde nagusia, Lu Kongres Permanent, ezagutzen ditugu, emeki. Eskualeriko Unibertsitatea, ISA, le Centre National de la Recherche Scientifique, Tolosan den laborategi bat, Sociedad de Promoción y Gestión del Turismo Aragonés, eta Euskaltzaindia. Pasatzen iz, ez du balio, orduan, lantaldea
Isabel Dugin ikertzailea, ez dakit orden, basena fartar bat, koioz zuberotar bat, eta aholkulariak, hoietan Andres Alberdi ez da iparaldekoa, baina Euskara Batuaren eskuliburua kudeatu baitu, metatu du ezagutza bat guretako lagungari, eta ohartzen zarete hortan ez dela agertzen Aitor, bena Aitor lan egiten du gurekin, kumpridu zuen nik teknologia berrietan naizela bat ere aditu, eta ez zaite important. Orduan, aitzina, adibide bat, badakizue oroar mementoko argitaratuak, omen badela beste bat, bena ez da oano webgunean, 150 ahorrau argitaratu ditu Euskaltzaindia. Eta lehenak direla 1984 Era nahi du badituztela 25 urte. Hortako terminologia, kontraesanak eta nahi ala ez hola gertatzen da. Orduan, hartzen du bide bat erakusteko zer den gure lana. Hartu ditugu arau hoiek denak, eta erabatez ez filtratu bena iparaldeko izanez nula ikusi. Orduan, ardezagun lehena, bosgarrena deitzen da ene niri. Eta data baduzue. Orduan, arkeztua da horrei alde batean. Euskaldun arrun batentzat ez du balio hori irakurtzea eta alere iruzkinetan araua eman baino lehen iruzkinak baditugu eta nola eran bai argibideak eta lehena hau da ene dela lehen forma eta euskalari abantzu osoan Bizkaian eta Zuberoan ere, hori guti gora bera, 17. mendean. Gero, etorri da nere, testua ez dut irakurtzen, eta azkenean nire, orduan, uste dugu nire dela forma, ez nire, ez da berikuntza bat, baditu mende bateter, edo holako zerbait. Eta hori eran, eta hori biziki importanta da, argitzea, nuntik etortzen den araua, ez da hola zelutik edo nola deitzen da berian getzen den gizon hori txapela horregin, ez, lan bat da eta hau da araua. Hori eranik, hause da hortaz Euskaltzaindiaren erabakia, ni izena ordainaren noren kasua nire erabil dadila, eta jakina nire zanirekin, eta bar, eta oro bat, ene maila jasoan bederen. Nik xantza dut, mintzatzen naiz, maila jasoan. Indar egin gabe, hanbatobe. Eran nahi du zer, ene ez dela bat ere baztetua. Zen eta hoai, iparaldean batzuek, erakasle batzuek, pentsatzen dute nire dela egiazko forma, eta ene dela eskualkietako forma ez, Euskaltzaindiak ez du baztertu, beraz, nik eraiten dut, erabiltzekoa dela, biztada, erabilia baita, bena irakasteko ere. Ez ustez, egiazko batua dela kasu honetan nire. Uletu duzue. Orduan, testua... Ez dakit denborarekin ez eta nahi zen? 2 minutu lagako dizkizut. Bost, sumat ebatxi? Bost! Bueno, ez. Ez ezinik bost. Ez bortz. Joan da Charles Bexena bortz. Bai, orduan, hori izanen da itxura, ez da egiazkoa, Aitorek landuko du hori. Baina, ze aukituko dugun webgune hortan, ez webgune, Euskaltzaindiaren webgunean izanen da, baina Euskara eskuz esku Euskari hortan, lehenik arauak, bera, ikusten duzu, erdian, ez dituztela osoa hartzen, Euskaltzaindiaren arauak, orduan, ebe hortan bezala, Euskara Batuaren eskuliburuan bezala, hartu ditugu ber kategoriak, ez da bai da gairiak direla, baina hola, aditza, ahoskera, bai zen, eta gauza batzuk eran baititu, Euskaltzaindiak ahoskera zere, idazkera, morfologia, onomastika, sintaksia. Oartzen zarete,
denek, eskualdun batek, erraiten balin bat zu, onomastikana, onomastika zer da. Bai, hortako glosarioa, beherean ikusten duzue, hitz teknikoan definizioa, bena definizio simple bat. Onomastika zer da, izen propioak edo izen bereziak. Aski da, c'est le nom propre, frantses. Eta aizina. Ahoskera, bai, ahoskerak grabatu ditugu, Isabelek grabatu ditu zuberotar bat, gizon bat eta emazte bat basena fartar, orduan, alfabetoa agertuko da, afrikariak adibide batzuk eta kitu. Eraiteko, mementuko, ez dugula, ez dakit, eskora batuaren ahoskera egokia edo beharrezkoa, ez? Baina, eskora batua gauzatzen dela, basena fartar, azentuarekin ere, eta biziki untsa da. Hau da, nire ikusmoldea. Lexikoa hori erakutsiko dizuet gero, puntuazioa, bai, puntuazioa, denek, ez dut izenik emanen, bena, eskualdun zuek eranen duzue, zaharek ere, idazle batzuk, nik ezagutzen dut. Aridura marka, bi puntuak, galera marka, nola espazioa tartearekin idazten dute. Espaitakite, eskora batuan, espainolez bezala eta inglesez bezala, ez dela tarterik izena ez dut emanen. Ondoan izanen dira bideoak pasatzen niz, testu batzuk frantsesez eta euskaraz, eskora batua, bai, gezia, gabe, inkesta bat, hori ere importanta da, bena, aitzina, 5 minuta, orain bi, edo bat, edo erdi bat. Lexikoa, adibide bat, sinonimoak, oharak pasatzen iz. Zer da ideia? Iparaldeko batentzat, jakitea, abesti, ikusten balin badu abesti, dela kantu, eta zubereraz, orduan batzutan zuberera gertuko da, kantore. Kantoe eraiten dugu, ez kantu, ez abesti. Abuztu, agoril. Bena biztan da, denak eskoazandiaren iztegian dira. Hori ere, batzuek ez dakite, eskoazandiak bere iztegia egiteko, eskoalkien hitzak, arruntenak bederen esarrazten dituela. Hori, bena, anitzek ez dakite hori. Uste dute eskora batua dela ez dakite. Nun bait. Bena, ez egiazko bizian. Ahots boz, aitzakia estakuru, akatsu huts. Pasatzen iz, minuta bat. Inkesta ez luzegi da. Ebe bukatzen dut. Euskara eskuz interneten izanen da, 2020ko udazkenean, eskerik asko, mil esker, eskerik anitz. Ez dakit Nafarroan entzuna dugu ai pobre de mi, Bizkai partean, esaten da hori ai enegaldua. Bueno, bizi da, gure zertaldean ere. Bueno, ez da gehi azken tartetxo bat olan galdera itaun preguntak egiteko? Ez dakusat, bai bat? Je vais le poser en français. Oui. Vous avez dit sur la langue basque pour l'instant. A ver, Richard, micro A. Ok, merci. Oso harridura handia daukagu zuen webgunearekin euskaren inguruan, baina orain arte bakarrik euskaldunek erabil dezakete, hori nik ez dut deus ulertzen euskaraz. Beraz, ze asmo daukazue hori beste hizkuntzetan eskuragarri ezartzeko, hau da, frantsesez, espainolez edo ingeleraz. Eta badakit hori, arazo hori denek daukagula, ezta? Hizkuntza gutxituekin lan egiten dugun guztiok daukagula arazo hori. Bai, oso galdera ona, noski, eta erantzuna hause da.
Euskaltzaindiaren zuzendaritzan galdera hori gogoan daukagula, badakigu ingelesa, gaztelera eta frantsesarekin lan asko daukagula egiteko. Azken finean Euskaltzaindiak 100 urte ditu, baina gutxienez 100 urterako lana dauka oraindik, baina egia da, hau asmoetako bada, gauza oso simplea dira. Adibidez, albisteak plaza berrin, albisteetan, ezkerraldean, oso erresa da gauza horiek itzultzea edo behintzat laburpen bat egitea, baina hortarako baliabideak behar dira, eta baina lehenik horretan pentsatu behar da. Tarte bat irekiko dugu, akeita har dezazuen. Bai, triste da, guretako, gure mundu, ez tristean, edera da eskualira bela. Gure arte alporazkeron, Oso galdera bena. Hostia.
zabaldu eta fintzea gizarte moderno berri batek dituen berezko eginkizunei bere osabetean erantzuna ahal izateko. Zer eginda beraz euskara batua sortzeko, zer eginda euskara modernizatzeko, beste hitzak ere badira hortako, baina horrekin ikuste guztiok badakigula zer den. Euskara batua sortzea jerga teknikoan, 1970 honako jerga teknikoan, nagusiki kodifikazio araugintzari dagokionez, 3 alorretan finkatu hori da. Nagusiki da, bat, ortografia bat behar deutanok berdina, eta hori baino gehiago da, baina dezagun oraingoz horretan, hori grafizazioa edo deitzen diotea dituek. Beste bat, amankomuneko hiztegi bat behar dugu, ezin ibiliko gara bat jausi eta bestea erori eta besteak arrapostu eta besteak erantzun da beharko genuke hori kendu gabe guztiokin jarduteko moduko zea bat, hitzaltxor bateratu bat. Horri adituek lexikazioa deitzen diote eta jakina hitzakin nola josi, nola deklinatu, aditz formak nola erabili, eta beste hainbat kontu ja sintaxitik hurbilago daudenak horri gramatikazioa deitzen diote, hori guztia da hizkuntza eredu bateratu bat sortzeko egin behar izaten den lana eta gurean egin dena, eta hori da zer eginda horretan galderari erantzuten saiatuko garena. Eta beste bada zer eginda euskara modernizatzeko alorrean. Hor adituek elaboration eta cultivation edo esaten duten bi gauza ez hain diferenteak, baina ez gauza bera sartu ohi dira. Jakina, hizkuntza bat modernoa izango baldima da, eta hau bada neurri batean halako paradoxa, hizkuntza bat landu, osatu, aberastu eta piztuko bada korpus plangintzaren aldetik, askotan egin ohi dena da, alboko hizkuntza nagusien gero eta antzekoago bihurtu, esango diozu, baina nola zeurea egitea baldin bazoaz, bestearen gero eta antzekoago egiten ari za. Hortaz luze hitz egin liteke gaur ez da hemen, baina hala izan da Europako hizkuntza ertain eta txiki guztiekin, ez gehienekin, guztiekin. Hala izaten da. Erderaz, centro instantáneo de gravedad o centro de rotación esaten dena, nola esan behar dugu euskeraz, hori izaten da galdera. Eta hori bezala beste 20.000. Tordun, zu, ari zara, beste hizkuntza eta hiztun herri horietan 100 urteetako konzeptualizazio zientifikoz sortu diren lexia konplexu batzuei euskal ordaina bilatzen. Eta beraz, zuk zure baitan etzen nuen konzeptu bat etxekotzen ari zara. Hortan ari zara besteen berdin bihurtzen, eta horri Fergusonek 1978an esan zion intertranslatable elkar itzulgarri. Hizkuntza handian honela esaten dena, gurean honela esan liteke eta honela esan dezagun. Eta gu badakigu euskaraz hemendik aurrea hau agertzen denean, erdara handi hoietariko batean hau dela. Elkar itzulgarri dira. Hori da elaborazioaren funtsezko puntua. Ez gara askotan horretaz jabetzen, eta begiak atzera itzuliko bagenitu ikusiko genuke 1982 inguruko Mitxelena eta Guzteiren arteko eztabaidan dagoen puntu nagusia hau dela. Intertranslatability. Eta hori da hizkuntzak modernizatzeko erabiltzen den puntuetako bat. Jakina, gero eta horretan ja idazleak eta gramatikoak izan ohi dira bide erakusle kultibatu egin behar da, landu egin behar da, eta gauzak izkera molde xume, alik eta xume, baina hala ere aski landu eta biribildu batean, gauzak esatzeko esaldi molde berriak sortu behar izaten dira askotan. A es menor igual que B esateko euskarak berez ez zeukan ezer sorturik. Sortu egin behar zen. Hizkuntza landu egin behar da gauza horiek esateko. Ez da, beraz, lexiko kontu hutsa, hori baino gehiago da, eta kultibatu egin behar da.
Orduan, zer eginda? Zaharra berri diot, gauza hauek gutxienez gurean, larramendigandik baitatoz. Askotan ahaztu egiten bazaigu ere, eta errasegi larramendi gizon desegokitzat hartu baldin badugu ere, gauza batzutan, erabat da diskutigarri eta alde batera ustekoa, baina beste gauza askotan oso begi ernea zuen, urrutira begiratzen zekien, kanpoko esperientzia konparatzeko gaizen eta gauza bideratzen ere bazekien. Beraz, izan dugu bide luze bat, gero aldatuz joan dena, eta funtsean gaur hemen araugintzari eta dagokionez erabiliko ditugun bi kontzeptuak, ingelesez honela emana daude. Codification deals with the normalization of regional, social, class, or other variations in usage via the preparation of recommended or official grammars, dictionaries, orthographic guides. Hori da, beraz, codification. The elaboration deals with the need for intertranslatability with functionally diversified languages. Hau, hizkuntza guztietan hontan adituak lanean nahi dienean horrela erabiltze dute eta guk beraz kontuan hartzea importantea deu. Eta esan deu, codification horretan dauda graphization, grammatication, lexication, eta esan dezagun, zer egin da honetan? Eta nola gero azaltzen da intertranslatability, guk elkar itzulgarritasuna esaten duguna. The modernization of language may be thought of as a process of its becoming the equal of other developed languages as a medium of communication. Developed language klabea da. Oain dela, eunda 18 urtetik hasita, Unamunoren garaitik, el euskera no sirve, no vale para la vida moderna, tenemos que dejar el euskera porque lleva el cáncer dentro. No es que se le prohíba ser usado, es que no vale por su propia estructura. Sería un sinsentido que los abogados en Bilbao hablaran entre ellos en euskera. Hori dana beak idazten du, 1901, 2, 20, 22, 31, etengabe, ez da? Oinarrian, oker zebilen, bazeukan puntu batean informazio zuzena eta da. El euskera no se usa en esos ámbitos. Eta hori egia zen. Baina, galdera egiten bazan, ¿por qué no se usa? Bere erantzuna zan, porque el euskera no vale. Eta oker zebilen, zeharo. Tampoco otras muchas lenguas, el lituano, nahi dituzuenak, el esloveno, nahi dituzuen guztiak, tampoco se usaban. ¿Por qué no valían? No, porque no se usaban. Si los usas ya valen. Hori da garapena, el desarrollo, una lengua desarrollada, hortan zuen arrazoi Unamunok. Gurea garatu gabe zegoen, baina garapen faltari beak ematen zion erantzuna zeharo okerra zen. Hizkuntzak garatu egin litezke, eta hizkuntzak garatu egiten dira, hiztun horiek garatzea erabakitzen badute eta hartarako gizarte ingurumen baldintza egokiak baldin badituzte. Gizarte ingurumen baldintza horiek dira erabakitzen dutenak garapena aurreatea ala ez. Ez hizkuntzaren barne osaerak. Beraz, zer esan dezakegu goigoiti jardun da kodifikazio araugintzaren eta modernizazio esparruan egindako lanaren zer esan dezakegu honetaz? Dudarik ez dago, eta honetan ez dut uste, inor kontra ateako zaigunik, lan handia eginda esparru hauetan, bietan, azken 100 urtean, gutxi gora bera. Ez dira 100 urte. Zehatz hasi nahi badugu eta aurrekari ugari daudela jakinik ere, etenik izan ez duen kate hori orain dela 125 urte hasten da, gutxi gora bera, eta badakigu hortan buru une hartan zein diren. Berdin dit Juanito eta Pepito, ala Pepito eta Juanito esan,
esan dezagun, Azkue eta Arana. Biak batea hasten dira, honetan. Eta horrek ez du etenik izan. Kanpionek aurretik dator, baina batez ere atzera begiratzen du. Bera ez da aurrera begira hitza nola esan behar da hortan baizik. Dialektoak nola diren, beak deskribatu egiten du, hau preskripzioa da. Hizkuntza plangintza preskriptiboa da, definizioz, naiz eta deskribapen onak oso oinarrian izatea komeni zaion. Beraz, lehen didator kontua, gutxi gora bera 125 urte. Gero, Azkuek pekados de juventud esate zituen haiek izan espalira pekatu eginez palu gerotzan zerura joango. Eta hori ere ikasi egin behar dugu. Hau txarra da eta hau ona da, esaten dugunean, txarra zertarako. Horrek ze ekarri du. Horrek ekarri du gero etorri dan guztia, beraz, hain txarra ere etzen, galdegaia gaizki definitua egongo zan, bere elemento inkiridon, hobeto definitu izango da, baina bere aurretik egite altzan hori. Ala gero etorri dia mejorak ua kritikatuz. 125 urteko bide horretan, funtsezkoak izan zian gero, hainbat, hori beste nunbait oain argitaratuko deu, 7-8 pauso eman zian, 1885 aurrera, eta 1918koa zitzein genuen arantzazun, ez gara oain sartuko, eta gero, 50 ingurutik egin den lana ere, eta hor, Bilasante eta Cruzbis eta Michelena, beraiekin. Askotan esaten ez bada ere, eta gero, etorri zian, Arantzazuko Euskaltzalen biltzarra, 56an, da gero 58, 19, 21, eta gero 24 eta 28, hori dana, atzetik dator, eta ez dago etenik, dago erabateko kritika. Ik hau proposatu dek, baina ni honekin ez nago konforme. Baina, beraz, ni irea horretan oinarritzen hau, ik hori egin ez pau, nik hau ez neukan esaterik, kate bada. Hori da kodifikazio araugintzan dagoen kate luzea. Zer eginda horren barruan grafizazioan? Bat, grafia bakar bat eztabaidatu, aukeratu eta jakinarazi da. Hori oraindik gaur zenbait hiztun herri txikik ez dauka lortua. Eztabaida bizian dabiltza nola idatzi behar diren hitzak. Ze balio fonetiko, fonologiko eman hitz bakoitzari, kontsonante multzoak nola idatzizko planora ekarri, eta dabar. Hori hemen egina dago, hobetu liteke, baina funtsean guk gaur badaukagu ortografia bat arautua eta milaka euskaldunek nolakoa dan dakitena. Euskaldun asko dia gaur Guipuzkoa GUI eta zerekin ordez Gipuzkoa GI eta karekin idatzi behar dela dakitenak. Euskaraz ari direnean gutxienez. Hori lehen etzeoen. Hori lortu da. Ortografia araudi biziki bateratu bat egin da. Hortan aurrera egin da. Oin badakigu nola idatzi. Idatzi nahi badugu eta idatzi behar badugu. Eta jakina horrek balio du bai euskara batuaren eta bai euskalkien eta gainerako aldaera sozioekonomiko eta guztientzako, denentzako balio du ortografia horrek. Baita mintzabide laindu zaindurako ere, hortarako ere balio du. Hor, hau luzeago esplikatu behar da, baina guain ez dago astirik, hor pisu handia izan du zera Azkueren eta Leizalderen zeak erabakiak batetik soinu hotzen eta letra grafemen arteko batbanako korrespondentzia mekanikoa baztertzeko. Batetik, eta bi, sandi fenomenoen neutralizazio grafematiko zabala egiteko. Alegia, guk idatzi inola, gainean, oinez, oilo idazten dugu, eta ez inola, gainean, oinez, ilun, tabar,
Eta era berean, sandi fenomeno eta bestelakoetan, besoa idazten dugu, eta ez besua, besue, etxea, eta ez etxia, etxie, burua, eta ez buruba, mendian, eta ez mendilean, edo mendilen. Hori dana, gaur, oroar arkitektura nagusiari dagokionez lortua dago, eta esaldien eta mintzamolde osoaren baitako doinuera kontua ilunago daukagu, hor lan gutxiago egin dugu, agian ez zaigu iruditu han beharrezkoa zenik, baina hor ere hainbat pauso eman eginda. Ez naiz orain honetan sartuko, badakizue H-grafiak aparteko lekua izan duela grafizazio alorrean, azkeneko 50 urtean. Lexikazio alorrean ere, eta laburrari naiz, orotariko euskal hiztegiaz eta euskaltzaindiaren hiztegiaz, egundoko pausoak eman dira. Arau kodifikazioaz ari naiz, egundokuak. Eta gainera malgutasun ohargarria lortu da euskalki esparruko eta lekuan lekuko hitz altxorrari ere bere lekua eskainiz. Eta hori lotuta dago Pragako linguistika eskolaren flexible stability delako kontzeptuarekin. Egonkorra izan behar du hizkuntza eredu batuak, baina malgua izan behar du. Eta hori geota gehiago ikasi dugu lortzen. Kostatu intzaigu, baina ikasi egin dugu. Beraz, araugintzaren ebaluazio xume horren barruan, kodifikaziotik modernizaziora pasatzen baldin bagara, hor urak bihurriago izan dira. Bizimodu hiritar modernoak hain berea duen terminologia eta prosa teknikoa, auzo hizkuntza nagusietan zabal eta sakon garatua, nabarmen landu da euskaraz, eta hein ohargarrian ez erabat, inundik inora, baina hein ohargarrian arautu eginda. Hemen, norabidez, ondo dakizuenez, alde handiak izan dira. 1950 ingurura arte, salbuespen argiekin, eta batez ere altu berekin darina izan pentsatzen, Ungaro bidea aukeratu genuen. Entenditzeko, telefono urrut izkin. Baita, danako lain bertzien. Usairik ere ez, hizkuntza greko-latinoekin. Bi mundu. Bien. Mundu hori luze hitzein ditik ontaz, oain ez dago astirik, hori 1950 inguruan alde batera utziz joan ginen. Eta entzun ondo, alde batera utziz joan ginen. Ez alde batera utzi genuen. Elkar itzolgarritasunaren esparruan aplikazio lan zabalak egin dira 50etik aurrea, eta gero hori zabaldu, sakondu eta eguneratu eginda, bai euskaltzaindiak beak, 8 urteko ikastola hiztegia, merkatalgo izendegia, eta hainbat elkartek, Eluia, Rusei, unibertsitateak, ondo ari naiz, bai, horra ari naiz. Komunikabideak, administrazio esparrua, hori edanak ari dira hizkuntzaren modernizazio lanean. Eta horiek direla medio Charles Fergusonek 78an intertranslatability esaten zuenuna, lehemaino askoz hurbilago daukagu. Hurbilago, besteik ez, baina hurbilago bai. Lan hori ez da lan tekniko hutsa izan. Eta honetan, geuk, neguandik hasita badugu joera uste izateko, hau lan teknikoa dela. Zuk kimika hiztegia egiteko bi gauza behar dituzu. Euskaraz egin nahi badezu. Euskaraz jakin eta kimika jakin. Eta punto, eta problema punto horretan dago. Ez dago puntoik. Horre badu parte. Bai, horre badu parte funtzional bat, nola egin, hori dana funtzionala da, baina badu parte ideologiko argi bat, eta hori dano dakigu, baina ez dugu iskutatu nahi. Ez zaigu iruditzen esan beharri dagoenik, hombre, hori esan beharra ere, baina esan beharra dago, ulertzeko egiten ditugun aukerak zergatik egiten ditugun. Hor baito mamasa askotan, ez baita problema funtzional hutsa. Praktikan, lortzen ari garena ez da gerra aurreko eta 1950 ingurura arteko
paradigma ungaroa alde batea ustea, baizik eta paradigma aberatz konplexuago bat eraikitzea, ura ere kontuan hartuz. Baina ez ura bera eta ez ura bakarrik. Hemen adibide batzu jartze izkizuet, ezta? Berezko itzaltxorra eta hitzera biderako baliabide klasikoak egoki kombinatzen saiatu gara, hortik atera dira. Elektroi talka. Talka ez dugu asmatu, jatorra da. Egokitu egin dugu zabalkuntza semantikoz. Elektroi hartu egin dugu. Ez dugu tximistizpi edo nik ez dakit zer asmatu. Asman genezaken. Eta asmatzen genuen eta ugari. Hor ja esan dugu, kieto, elektron, elektroi. Baina txoke esateko, ez dugu txoke esaten, elektroi talka. Indar oreka estatikoa, ez dinamikoa. Ja, baina indar gurea da. Eta oreka gurea da. Neurri batean berreskuratu egin du, aski galdua bai genuen, gutxi batzuk, orgetari aldeko gutxi batzuk, hiri inoiz entzun da diadanez, bazer ekiten, baina besteak ez ekiten orekaia zertzan. Eta guk hori ekilibriorako berreskuratu dugu. Beraz, ez gea beti ungaroen kontrari. Eta hor, indigenization eta purism horiek lotu, kombinatu egin ditu. Baina ez dago astirik. Gehiago hortaz egiteko. Lan handia eginda, eta hontaz gutxi hitz egiten da euskararen batasunaz diardugunean gramatika alorrean. Handia! Badaukagu euskal aditz batua. Eta gainera uste izatekoa zen, da guztiek uste zuten, hobezela hori utzi, ze letra xistrin bat egin sortu dien txispak eta ikusita, zer ez da sortuko, diezazkizukegu olakoak esaten hasten garenean bata bestearen ondoren. Eta atxerekin bizirik ibilizian asarreak, eta besteak plast, pasazian, ia eztabaidarik gabe, baina badago. Deklina bidatzizkia, guain tontokeri jutzei, baina lehen ez zeuden oso garbi, Eta A organikoa behar zuen hitzak, beharret zuen, eta mugatu mugagabe, hori dana guain irutze zaigu gauza txikia dela, eundoko pausoa izan da hizkuntza eredu bateratu bat eskuratzeko. Eta gero ja hortik aurrea ze esanik ez. Izen sintagmen eta gainerako multzokatzen moldeen arauzko konfigurazioa, hori erabat gramatikatik eginda. Eta askotan ez dugu aipatzen, baina horrek ematen dio euskara batuari bere oinarria, bere soportea. Hemen egindan lana, nire ustez, da egungo euskara batu landu eta malguaren doai altxor preziatuenetariko bat. Hor, prosa molde zaindu bat ari gara ateratzen. Beraz, ondo algoaz. Hori dana alabaldima da, ondo algoaz. Bueno, esan ditugularik, esan dezakegu, korpus plangintzaren codification, araugintza horren aldetik, ondo bazela. Eta ez dugu gaur bibliografian ikusten horren kontrako iritzia hondirik, beraz, badirudi onartuta dago, hori ondo egin dugula, oroar. Hobetu aldaiteke, bai, baina ondo egin dela. Eta zenbaitek esango du, bueno, euskeia praktikan dana egin da. Egin beharrekoak egin dira, beraz, hemendik aurrea, ez dago gauza hondirik egin beharrik, Badaukagu gramatika, badaukagu lexikoa, badaukagu ortografia, badaukagu terminologia teknikoa, beraz, zer gehiago behar dugu ba? Eta norbaitek esango dizu, martxa hontan hemendik gutxira euskaltzen dia, sobran dago. Egin behartzuna, egin du. Punto. Horrek, ikuspegi horrek, ahulezia handia ditu. Hasteko, hizkuntza bateratzeko kontu hau, korpus plangintza iteratiboa da. Behin da berriro ikusi behar da, funtzionatu du, ez du funtzionatu, jendeak hau erabiltzen du horren ordez, ez dakiz zer, ez dakiz zenbat, eta zuek ikusten badezue. Real Academia Espainola edo frantsesa edo beste edo zein erakunde arau emaile, behin arau emanda aski izan balitz, aspaldi bukatu zian, akademia guztiak. Eta nik dakidala,
ez daude hilaginean, eta behar bada inoiz baino biziago ere daude, iteratiboa delako, aldian aldiko beharretara egokitzeko tresnak behar ditugulako, eta beraz, behin egin dugu eta bukatu da, ez da egia. Baina ez da hori bakarrik. Zergatik ez da lana bukatu? Gure lana ez delako arauak ematea bakarrik. Hizkuntza estandarizatzea alkarrekin eta era sumean eta taberna zuluan hizketan hasten garenean, iruditzen zaigu euskara arau bateratuak emana eta estandarizatu izana gauza bera direla. Eta hori, hontan adituak diren mundu guztien ahotan ez da horrela. Ez da horrela, bi gauza dira. Gauza bada arauak ematea, eta beste bada jendeak, arau horiek jakin behar dituen jendeak, arau horiek badirela jakitea, askotan ez dira, iritsi ere egiten, guk Vladivostok nola idatzi behar den okerrezpanago esan dugu. Oain hartu zea, zerbait egiteagatik, mikrofonoa, eta jun herri euskaldunei galdetzen, aldakizu Vladivostok nola idatzi behar den, ea ze esate juten. Eta zuk esan zu, kontxo, baina araua eman deu ja, gure lana bukatu da ez, gure lana ez da bukatu, guk araua eman dugu, gehienik ere, oraingoz, iteratiboa baita hori ere, oraingoz araua eman dugu. Baina urrengo pausoak ikusteko dira. Urrengo pausoetan, jendeak jakin egin behar du arauei badiela, gustatu egin behar zaizkio, edota gutxienez hoien beharra, interesa, komenentzia sentitu behar du. 2. 3. Ikasi egin behar ditu. Jende asko gustatuko litzaioke euskara batuan ondo idaztea, baina ez daki, ikasi egin behar du. Eta 4. Ikasteaz gain, erabili behar du, eta ahal dela, entzun ahal dela zuzen erabili behar du. Eta hori dana gertatzen denean, orduan, ez lehenago, esaten da hizkuntza bat estandarizatuta dagoela. Beraz, araua ematearekin hizkuntza ez da estandarizatzen. Araua eman behar duzu, jendea jakin egin behar du badala, ikasi egin behar du, gustatu behar zaio, komunibizan izan behar zaio, eta erabili. Eta orduan estandarizatzen dira hizkuntzak. Beraz, Euskaltzaindiaren helburu estandarizazioa baldin bada, eta hein batean alaxe da, lan izugarria dago egiteko. Badakit justu nabilela eta jarraitu egingo deu, bestela ez deu bukatuko gaur. Zergatik ez da, beraz, amaitu. Arauak ematea ez da Euskaltzaindiaren azken helburua, helburu horretara iristeko bitartekoa baizik. Arauak ematea bitartekoa da, ez da helburua. Helburua, eman dezagun, Eleizaldek, hemen gaizki ezarri dut, 1918an ezarri zuen goren gradura iritsi nahi ez duenarentzat ere, zeharek jarri zuena baino goragoko helbururik nik daki dela ez da geroztik inon jarri. Hoi baino helburu xumeagoa dituen ere, baina euskaltzaletasunaren oinarrizko irizpideak bere baitan dituen edozein formulazioarentzat ere argi dago zein dan helburua edozein lekutako euskaldunek, edozein lekutako euskaldunekin euskaraz egin ahal izatea, elkar ulertzeko arazo gordinik gabe, ez dizuet esaten arazori gabe. Igo handu nola esatezian Andoni Sagarnak, eta horrenak izango dira, hortik atea kontu zezart, bihurtzen ari garen, 35 bat urte edo, esatezian, ze problema izan zuten behin Zuberora joan, eta autoaren gurpila zulatu, eta taller batea edo joan zinatela, eta aizu, gurpila zulatu zait, eta euskaldun puru-purua, baina ez errentenditzen, ez. Eta alako batia, herrota hantu, esan zizula. Claro, gurpila zulatutik herrota hantura badago aldea. Eta beraz, euskararen batasunak lortu nahi duena da, hoiek bateratzen, saiatu, biltzen, elkar ulergarri izan daitezen mekanismo linguistikoa jarri. Hori bakarrik ez da nahi.
eguneroko mintzagai arruntez gain, ordura arte erderaz landu eta bideratu izan diren gai jaso formaleaz euskeraz jardun ahal izatea. Ez barkarrik, sukaldian, etorrita zemoz, Antonio, zemoz ibili gaitu gaur da, ondo, pabrika ondo joan nau, baina geho zea horte gatea de beste hori eta bueltakoan banen torren da, hori osondo dago, gauza bada, baina hortik gora jardun nahi dugunean, hartarako hizkuntza eredu eta baliabideak sortzea. Eta zer gehiago nahi deu, euskaraz ez dakitenei, eta gure artean badia bizpairu, euskaraz ez dakitenei, euskaraz ikasteko hizkuntza eredu bateratu bat eskaini, alden urrien. Beraz, arriskua daukagut horregatik esaten dut hau, helburu beteaz, estandarizazioaz ahaztu eta baliabide hutsetan, norma arauetan zentratzeko. Arrisku hori guztio dugu, eta nigandik hasita esaten dut hau, gehiegitan uste izan dugu, arauak ematea zala zentrala, eta bai, oso garrantzitsua da, zer kentzen, baina helburu betea, ez da hori. Bueno, hemen badaude honi buruz, hau dana argitzen dutenak, baina oain ez gea iristen. Jakina, estandarizazioaren funtsezko osagaia onarpen soziala da. Onarpen sozialik gabe, arauak izango dituzu nahiainar, pentsatu latina nola dagoen, 5. mendetik o 4. noiztik daba, gramatikaz eta arauez eta ongi idazteko zehaz eta baita gaztelaniaz baizik etzekitenek latina ikasteko, gogoratu, Nebrisaren 1982ko zera liburua latina ikasten laguntzeko zala, besteren artean. Nahi dituzu liburu kateako dituzu eta arauak ahola dia eta ahola da eta bestia da, baina gaur nik ez dakit Vatikano mainortik kanpoa, ez dut uste jende asko dagoenik behen artean egunero jotake latinez aidanik. Arauak ematea gauza bada, eta guk nahi duguna bestea. Pentsa noraino dan hau importantea. Jendeak uste du, bueno, bai, baina arau emateko orduan behintzat teknikoa utzi, jainkuaren izenian, hor behintzat teknikoak gaindu behar dute. Hor behintzat, bai. Geo ikusiko, ez zuek nola lardazkatze dituzuen gauzak, baina arauak teknikoek emandakoak. Eta hori da, gezurrik handienetako bat, guztiok asumitzen duguna, eta beti asumitu duguna. 1000 adibideren artean bat ekarri dut ona. 1919an urreratu. 1919an Euskaltzaindia sortu, eta berehala, 1920ko urtarrilean esan zen, bueno, gramatika hori barkatu, ortografia bintzat bateratu behar dugu. Gure artean gauza asko zeon ordurako bateraturik edo bateratze bidean, baina beste gauza batzuk ez. Nola idatzi behar da etxe. Hoi behintza jakin beharko dugu idazten, ala? Edo txori. Bi arau zeuden. Zientifikoarena, azkue, eta burrukalari Danian sartu behar zuenarena, Sabino edo Sabinoren jarraitzaileena. Torrun zer behar zuen, ese gangarduna etxe badakizuen nola idazten zuen, da bestela ikusi azkoeren hiztegia, nola idatzia dagoen, ante isarik ez duzu ikusiko bat. Eta hasten dienean, behen artean, paperetan, bata bestia izaten, kontuz, zeinek atea behar du, botazioak egin aurretik, astebete lehenago, hasten diati eta batzuk. Beitu, Eleizaldek, eta Eleizalde bazan inor izatekotan, Sabinoren oinordeko, naiz eta funtsesko gauzetan 180 graduko aldaketa txiki bat eragin zion Sabinoren hainbat formulazio hori. Baina, grafian behintzat mantendu behar zen Sabinorena. Eta honela esaten dio Bruseni. Brusen badakizue, nor zen? Azparneko Miriku jaun, euskaltzale handi, eta Brusen zan azkoeren lagun ezin minagoa.
Sarritonek behin da berrio erakutsi digunez. Honala idazten dio, astebete leheno erabaki hartu, baina astebete lehenago. Eleizaldek, Bruseni. Ez, hemen gea. Dakusdanez, nik, Eleizaldek, laster beste batzaldi batera deitzen gaituzte, hala izan zen handik astebetea. Ta idazkera edo ortografitzaz jardungo ote dugu. Uste dut, izki baten bakarrik izango dala eztabaida. Isa ala ese gangarduna. Bai dakizu, askoek, azken hau eusten duala. Ostera, enparau guztiok, ala gehienok, Bizkaita Gipuzkoan behintzat, lehenengoa isa. Nire buruz isa hartzen ezpadugu, huts handia egingo dugu, eta euskeldun gehienen artean gure nagozigoa galduko dugu. Ez gaitu inork jarraituko eta. Beraz, hainbeste nekez eraldu dugun akademia hau laster eroriko litzake. Hor ikuste aldezue irizpide tekniko bakar bat. Irizpide intralinguistiko bakar bat. Ez, irizpideak soziolinguistikoa dira, soziozentrikoa dira, ez linguozentrikoak. Handik astebete egintzan, batzaldia, urtarrilaren 8an, eta han erabaki zuen Euskaltzaindiak, Euskal Ortografia araua, autarki bidez, jakina denez, eta gehienak etzian Sabinoren eskola politikokoak. Isaren grafiaren aldeko ikuspegi soziologikoa nagusitu zen. Bueno, zuen nahi zuen erabaki, baina haze ridikulo egingo deun, gaur euskeraz idazten duten gehienek idazten duten hori alde batea usten badeu, Nei ez esan, ese gangardunak funtxean, ese fonema baten aldaera bustia baizik ez duela adierazten, jendea izolako kontuik esan, nola idatzi behar da, ala, maisuak ala esan digu, ala. Hori, itxutasuna da, hori da, gizarte giroak berez dakarren oinarrizko formulazioari bere lekua aitortzea. Ez beti, ze handik egun berean erabaki izan, hori ere maisuaren abaizan, erregangarduna izango zala eta ez errebikoitza. Baina gero, eta iparraldeko euskaltzain lagunok ongi asko dakizuenez, Gabelek garrantzia handia izan zuen horretan 1927-28an, eman zituen oinarrizko irizpide batzuk esateko, bai, bera, teixarekin ondo dabil kontua, baina erregangardunarekin, honekin, ez. Eta gero, hor erretiratu intzan, erregangarduna eta errebikoitza aterazan. Baina, ia beti elementuak extralinguistikoa zian. Ez zian linguozentrikoak azalpenak, soziozentrikoak baizik. Mikel, lastima du, baina 10 minutu. Gustora gaude, baina... Berdin gertatu zan Koldo Mitxelenarekin, 1978an. Bere txostena guztio dugu ezaguna, alde askotati da zentzudun eta benetako pisuz eta ongi bildutako formulazioa, baina ez zuen ebitatu ehundoko txispak eta eztabaidak ateatzea. Ez linguistikoki txarra zalako, nork esango zion Mitxelenari, bere formulazioa, perspektiba linguozentrikotik, okerra zenik. Bestelako kontu gatea zian, hemengo asko badakizu, baina hori komunistena da, baina hori ez daki zer da, hori ez da oso gramatika ez da. Eztabaida haietan, ikusi zuen nian, baina, nahi dizuen guztia esan, baina gato zen muñea. Eta muñea zer da? Eta Mitxelenaren hitzak izan ziren, arrazoi biologikoak. Bera,
hemengo linguistarik hoberena zen, baina bere erabakia oinarritu behar zienean, arrazoi biologikoak, hau da, jende gaztea bide hortati doa. Oie ikasuin behar dieu. Gerra aurreko azken sobrak hiltzen ari zarete eta bestiok ere bidean goaz. Gazte ikaso egin behar dieu. Hortan izugarri zentzuduna izan zen orduan eta handi gutxira Lafit. Esatezunean, ortografia batez ere hegoaldeko jendearen beharra kontuan hartuz hartzazue, ze iparraldean zoritxarrez ez daukagu alako indar soziologikorik. Ez zuen esaten ez daukagu alako ezagutza linguistikorik. Bazuen da ona, Oizeak, Lafitek. Baina konturatzezan plano extralinguistikoan, perspektiba soziozentrikotik, indarra, zegoen indarra purra, hemen alde honetan zegoela. Hori beti gertatu da. Orduan, hori horrela dela jakinik, galdera da, zer egin behar da benetan ondo goazen, ala ez goazen, eta ikusteko, eta lehen da bizi egin behar da, ezur mamitze edo implementazio lanarekin ustartu behar da korpus plangintza. Ez da aski arauak ematea. Hori gero, implementatu egin behar da. Era askotara implementatzen da, irakasleei euskara batua erakutsi zaien neurrian eta haiek gelan darabilten neurrian, hor badago euskara batuaren implementazio iturri handi bat. Komunikabideak horretaz baliatzen diren neurrian, baita ere, Andresek bere estilo liburua edo nola da barkatu argitaratu berri duelarik. Euskara batuaren eskuliburua. Bai, eskuliburu argitaratu duelarik, hori dudarik gabe implementazio lana da. Hori funtsezkoa da, ez da bakarrik kodifikazio implementatu egin behar da. Eta gero, implementazio hori, hemen, esplikazio guztiek emana daude, baina oain zinge hontan sartu, ez da hostirik. Ara, gauza bada, gatozen ebaluazioa, eta ebaluazioan esaten du Fishmanek, hau korpus plangintza guztietan sartu beharreko atala da. Ebaluazioa ez da geroko petatxo bat, ez hasieratik eta etengabe hizkuntza plangintzaren, korpus plangintzaren formulazio paradigmatikoan sartu behar den atala da. Eta beak esaten du, ebaluazio hortan, praktikan gero 3 galdera soziologiko ateako dira. Nor arduratuko da ebaluazioaz? Who conducts it? Zer moduzko ebaluazio inda gero hortaz fiatu alizateko? How good is it? Eta 3, nork egiten dio kasu, edo nork egingo dio kasu. Inor kasu egingo espadio, igual alperlanean jarduteak ez du merezi. Galdera horiek importantea dira. Oro har, ebaluazioa gure artean eta honek lasaitu ite gaitu. Mal de muchos, epidemia. Hemendik kanpora ere horrela dira kontuak. Within the process of language planning, evaluation appears to have been the least frequently used technique. Gutxien erabiltzen dugun teknika da evaluazioa. Ez gu bakarrik, mundu zabaleko hiztun elkarteetan. Little information is available on language planning and evaluation. Izugarrizko informazioa da kodifikazioaz. Izugarria edo handia, implementazioaz, elaborazioaz, izugarria modernizazioa alorrean, baina evaluazioaz gutxi. Nik honi esan izan diot, deabruak urbedeinkatuari baino beldur handiagoa diogula euskaldun gehienok evaluazioari. Entzun babe, kieto. Ni ondo ni joan, nire bidean da ez hasi nahi oain ondo ari naizen ala ez planteatzen. Baina beldurrak beldur, beharrezkoa dugu ebaluazioa, funtsezkoa da. Hemen esplikatuta dago, zergatik, oain ezkia hontan hasiko guztiak ikusten, ez da bastirik. Ez da bastirik ez, 3 minutu. Orduan, hemen betiko galderak dira ebaluazioaren inguruan behar ditugunak. 8 galdera. Zergatik eta zertarako ebaluatua behar da. Egiten ari garen korpus plangintza.
Bat. Bi, ze ebaluatu behar da. Eta hor, espezialistek esango digute, 3 gauza. Atitutz, gustatzen altzaile jendeari guk egiten dugun korpus plangintza. Knowing, ikasi aldute, ikasten ari aldia, zen neurritan dakite zer bai eta zer ez, eta use, erabiltze aldute, nork erabiltzen du zertan zer, eta nork ez du erabiltzen zertan zer. Ez dakigu, hainbat gauzetan, bestetan, bai. Nor ebaluatu behar da? Ze pasako litzake geure burua ebaluatuko bagenu euskaltzainok? 100 galderatxo pasako balitza izkigu. Zuek erabaki dituzen kontu dia danak, hau nola da? Ikusi egin behar. Badakigu, utxean ez litzakela geldituko, baina beldur naiz 100 ere ez ginakela iritsiko. Nola ebaluatu behar da? Funtsezko galdera da. Zer leku dute ebaluazio horretan teknologia berriek? Ni honetan ez naiz jakitu, baina hemen badago hortan jakituna den jendea. Eta teknologia berriekin, jakina, analisi soziologikoetarako, estatistika kontu, hau nola egin behar da, hau dana pentsatu egin behar da, hau ezin da astebetean planteatu. Nork ordainduko du hori? Ze galdera hori ere ez da polita izaten, baina gero, erabakia hartu behar duenarentzat funtsezko elementu bihurtzen denez, hobe hasieratik kontuan izatea. Eta nola txertatuko dira ebaluazio emaitzok eguneroko jardunean. Ze txertatuko ez baldin badia, alperri da. Zergatik eta zertarako ebaluatu behar da? Self-fulfilling prophecy aldentzeko. Herriaginteen dirubideak egoki xahutzen direla bermatzeko. Jokabide okerrak baztertuz eta zuzenak hobetxiz, euskalgintzak errazago eta probetxo ondioz aurrera egin ahal izan dezan. Hortarako. Zer ebaluatu behar dira? Labur, behian esan dituguna. Jarrerak, ezagutza eta erabilera. Guztiak izan behar dira kontuan. Jarrerak ere oso garrantzitsua dira. Oso. Nork ebaluatu behar du? Ondo, horian naiz? Noren ardurapean, biztan da, niretzat, euskaltzaindiala hortarako egokiena. Arduradun. Noren bidez, hontan, nire ustez, kontuan hartu behar dira lantalde teknikoak. Batzu puntualak eta besteak epeluzekoak, batzu publikoak, besteak pribatuak, lehendi daudenak, besteak ex novo sortzekoak. Baina euskaltzaindiak ez du ahal dela gauza berriak sortzen hasi behar. Hainbat iniziatiba sortu da azken 10 hamarkadotan, akademia barruan eta handik kanpora. Nahi zuen barrukoetan hasiko. Kanpokoetan, maiz asko erakunde publikoen, Jaurlaritzaren, da Nafarroko foru gobernuaren, foru aldundien, EEP-ren, da zenbait udalen, unibertsitateen, da berariazko ekimene sortu dira, haien babespeko laguntza bidea jasotzen duten beste batzuk, eta holakoak ere, badira. Oroar, euskaltzaindiaren beraren lanabesez gainera, ebaluazio lan hauetarako aski egokiak dira lantalde publiko eta pribatu hoiek. Hoiek koordinatu egin behar dira, hoiek lotu egin behar da, hoien lanak hobetu egin behar dira elkarlanean. Nork ebaluatu behar duen, lehen zerbait esan dugu, adibide batzu baizik ez ditut hemen emango, koordinatu egin behar da, bigarren puntura jarri da. Lehendik lanean ari diren taldea kontuan izan, funtsezkoa da. Ezer berririk sortzen hasi aurretik ditugun indarrak, baliabideak eta know-how hori geure ganatu, osatu, bateratu, koordinatu. Orduan, koordinazio horren bidetik, adibide batzuk eman ditut, ondo txos gehiago eman ditezke. Labairu, Eluiar, Uzei, Soziolinguistika klusterra. Hoiedanak korpus plangintzaren alorrean kontuan hartzekoa dira. Eta gero hortik ja, parte modernizatu agora pasatzen baldin bagea zenbait gauzatan, unibertsitate esparruan ere badaude oso ikergune interesgarriak, bai fakultatetan da bai bestelako ikergunetan. Hoiek ere kontuan hartzen jakitea azierto handia izango litzateke. Mikel, luzapenen gabiltzak. Bukatu da? Bai. Bueno, utzi ezueba azkena esaten. Nola ebaluatu behar da, badago azalpen teorikorik,
hemen nola ebaluatu beharko litzaken esaten dut, eta, hau ere bai, nola txertatuko dira, norentzat ari garen lanean, minutu erdia. 7 kolektibo hauentzat ari gara lanean. Komunikabidetako profesionalak, idazle kazetariak, ikusentzunezkoetan berri emankizunetako esatariak, ez hainbat elkarrizketa arruntetakoak, argitaletxetako eta lantalde teknikoetako ikasmaterial gileak, erakunde administrazioa talda lantalde teknikoetako orrazketa arduradunak, euskaltzen diepeak badu berea, guztiok arauak 100% ongi beteko bagenitu, ez genuke orrazketa arduraduni behar. Honek, oinak lurrean jartzen laguntzen digu. Hori ez da inolako mespretxu, Estatu Batuko unibertsitateek ere badute figura hori. Onespen aztertzaileak, ikasmaterialetan, itzultzaileak, parte ohargarri bat gaur itzuli egiten da, eta hizkuntzazko gaitasun azterketen prestatzaileak, azterketariak eta azterketa zuzentzaileak. Beraz, zergatik eta zertarako 100 urtez egindako lana zuhurkiro aztertzeko. Euskaldunei hizkuntza eredu baliagarriagoa eskaintzeko, ze orduan badakigu zer erabil dezaketen da zerrez. Eta hizkuntzaren belaunez belauneko transmisioa errazteko. Hizkuntza beraientzat errazagoa baldin bada, hizkuntza errazago transmitituko da. Egingo aldeu apustu, eskerrik asko. Eskerrik asko, Euri, Mikel. Denboraz kanpo gabiltza, ez dakit galderarik badagoen, izatekotan behar bada bat eta kitxo. Ez? Bertan gaituko behar. Télécommande, si elle se trouve déjà là-bas.
Combien de minutes est-ce qu'on a, Charles? Bai, bai. 20, je pense, oui, parce que sinon c'est trop Bai. longtemps. Hasten dira, beraz, Mikel Salbidek ezin hobeti aipatu dituen puntuen ondotik, oai beste hizkuntza batzuetan egiten diren gauzak eta esperientziak entzunen ditugu, parte bat atzo ere entzun genuen, eta ez dakit zuzen nabilan, baina entzuten dudalai digitala, batek erranduen bezala numerikoa deitzen baita, digitala hau da, zen ustez, digitum erran edut ehia edo atzamarra. Eta ohandikan, hemen gauden jende batzuentzat ematen du digitala asti urrundela eta nago gure helburua ezote den hori etxekotzea eta nik simbolo gisa digital hartatik etortzen den tresna ikus nezake. Batuaz, ez dakit nola deitzen den ditare edo ditare deitzen da, eta hain zuzen hemen puntan ezartzen dena nik hor ikus nezake simbolo bat ehuntzen bezala sistema digitala etxekotzeko eta norberak eskutan izateko errez. Eta hortan uste dut, behaz, indar handi bat egiten durula eta egiten dutela kanpoan ere bai. Hiru izlari ditugu, alde batetik Yolanda Fernandez Casal, Galiziatik etortzen zauku, komunikazioa du bere alorra, ofizioz ere Real Akademia Galekako zerbitzu baten arduraduna da eta hain zuzen komunikazio zerbitzua darama. Alde batetik komunitate virtualak ikertzen ditu eta bestalde erran bezala ofizioz uste dut akademiak webgunean izan behar duen eremuaren hedatzen ari dela. Hortaz mintzatuko da. Bestalde, gero atzo ezagutu genuen, atzo mintzatu zitzairun Hans van de Velde, beste behin ere etorri zen, eta hoa erberetatik etortzen da, doktore da eta unibertsitate erakasle eta bestalde ere Frisk Akademi horren partaide da. Ikerlari gisa bibliografia ondia du eta bereziki soziolinguistikan eta soziofonetikan ari da, eta lan ederrak egin ditu hortan, eta akademikoa den aldetik friziera hizkuntzak ere behar dituen ingurune digitalak ikertzen ditu eta horren alde lan egiten du. Beste hizkuntza bati buruz Vincenz Rivière hor dugu, oa Tolosa, Occitaniako Tolosa aldetik etortzen da, doktore da, ezen eta tesis bat egin baitu Tolosa inguruko, Lilu Jourdain inguruko deskripzio monografikoa egin baitu. Hori utz eta hasi da lu Congres Permanent de la Lengua Occitana hortan eta hor ere komunikazioa dauka helburu eta bereziki atzo ikusi genuen nolako indar anitz egiten duen talde unek Occitanieraren zabaltzeko webgunean eta behaz arek ere badu esperientzia bat eta hiruak hortaz harriko dira. Lehenik behaz zuri da hitza Yolanda González Casal Anderea. Eskerrik asko, Charles. Muchas gracias. Eskerrik asko, Charles. Eskerrik asko Euskaltzaindiari gonbidapenagatik. En los minutos que siguen, como ha comentado Charles, Hurrengo minututan aurkeztuko dut zeintzuk diren edapen ekimen nagusiak galego estandarra edatzeko Real Akademia Galegaren bitartez ingurune digitala baliabide digitalak baliatuz, ideia berriak ere azalduko dituz azaltzeko ze ideiak lantzen ari garen, eraginkorrak eta hainbat kezka ere gero eta aldakarragoa den agertoki batean batez ere sare sozialetan. Gaur egun, eta ezin da bestela izan,
Real Akademia Galegoak erabili egiten du estandarren eta arauderen edapena ez bakarrik horretarako baita ere elkarrizketa bat sortu nahi du hiztun komunitatearekin, ikaslekin, profesionalekin, adibidez itzultzaileak, komunikabideetakoak baina baita ere hiztun guztiekin eta baita ere gure hizkuntza ikasi nahi dutenekin. Elkarrizketa honen helburua bikoitza da, alde batetik araua zabaltzea, baina baita ere jarrera positiboa bat sortzea hizkuntza gutxitu horren aurrean, diglosian bizi dena, eta Mikelek esan duen bezala, jendeak interesa sentitu dezan horren inguruan, onarpena. Real Akademia Galega 1906an sortu zen A Coruñan, eta ja bere lehen arauditik argi utzi zuen, bere helburu nagusia zela, galegoari batasuna ematea, gramatika eta hiztegi baten bitartez. Eta horretan aritu da, arrezkero ez naiz geldituko, zentzu horretan historian zer egin diren proiektu guztietan, 20. mendean, gutxienez 1987 urtera arte, urte horretan argitaratu zen azken hiztegia paperean. Hor, 25.000 sarrera zituen, eta hainbat edizio izan zituen azkenekoa 2002 urtean, 3 urte geroago, 2003 urtean argitaratu egin ziren arau ortografiko eta morfologiko behin-betikoak. Eta hiztegi berriak horretara egokitutak tarratuko zuen desetea agertzen. Ze ja natibo digital izan zen 2012an, horrek ez du esan nahi, denbora horretan zehar akademiak ez zuenik baliabide linguistikorik erabilgarririk eskaini hiztunentzat, sarea erabiliz. Akademiaren lehen web horria 2005 urtean sortu zen, realacademia.org, eta pixka bat errotu zuen, baina ja lehen unetik arauak eskaini zituen PDF moduan, eta pixka bat geroago bokabulario ortografiko da lingua galega eskaini zuen, 2004an ergitaratu zen, eta akademia kolaboratu egin zizun Santiago de Compostelako Lingua de Galega de la Universidadeko Institutuarekin, paperean 850 horri zituen, eta 50.000 hitz. Baina benetan tresna erabilgarri bihurtu zen erabiltzaile guztien artean, ez bakarrik espezializatuen artean baita pertsona errundatzat ere, joan dan hamarkadan izan zen interneten, garai hartan aplikazio hori nik uste dut berritzatzea zen, nigo horatzen naiz, ari buruz hitz egin zidatenean, sartu nintzen, bolgan, hiztegi ortografikoan, eta zalantza asko argitu zizkidan, ze egia da, normalizazio bidean dauden hizkuntzetan eta guztietan, ez ditugu bakarrik bilatzen hitzak definizioa ez dakigulako, zalantzak ditugulako, ez dakigulako nola idatzi, edo beste gauza batzuengatik. Semaforo antzeko menu bat zuen, koloretan, eta esantzen zigun sarrera zuzena zen edo ez, eta gero baita ere ze sinonimo zituen. Pues fue el único referente. Urtetan zehar lexiko normatiboa ere izan zen, eta aurrerapena izan zen 2012an, ja natibo digitala zenean akademiaren web horria ireki zenean, gaur egun duguna 50.000 bat sarrerekin. Bolgak duen on guztia hiztegian dago, baina hiztegia zerbait gehiago da. Ez da bakarrik definizioak dituela. Eta hasi berritan, aditzen konjugatzailea sartu zitzaion, gero Manuel González aipatu zuena atzo, oso erabilgarria adibidez alternantzia bokalikoaren zalantzak argitzeko, eta ere hitzen ahoskera, berriz ere paperean zegoen lan batetik, 2010ko lan batetik, akademiak argitaratuta Jose Luis Regueira akademikoaren koordinazioarekin, hartu zuen Diccionario de Pronuncia de Lengua Fonet galega, eta Luis Iglesiaren ahots zoragarri baten bitartez, antzezle galegoa da, eta gainera berak bikoizten du Harrison Ford edo Robert De Niro edo ikusten ditugun gehienak. Eta berak eskaini zuen ahoskera erreferentzia bat. Real Akademia Galegoaren hiztegia da lexikoa estandarizatzeko dugun tresnarik onena, gero eta gehiago erabiltzen da,
estatistikak dion arabera, eta 2018an ia 22 milioi kontsultekin itxi genuen. Gaur egun ikusirik azken hilabeteko bilakaera uste dut 60.000 izaten ditugula egunero, ez dago gaizki, baina bueno, nahi dugu ere zifra hori handitzea. Kontutan hartu beharra dago gainera, zifra horretan ez direla kontutan hartzen hiztegiaren aplikaziotik egiten diren konsultak. Hiztegiaren aplikazioak, lehen bertsioak 2013an sortu ziren iOS eta Androidentzat, eta deskargatu daiteke gailu mugikorretan adibidez, eta konexiorik gabe ere begiratu daiteke. Baina egia esan, gero eta zona gutxiago daude estaldurari gabe, datu tarifak gero eta ekonomikoagoak eta potenteagoak dira, eta lanean ari gara aplikazio berriak sortzeko iOSen eta Androiden konexio permanenta eskutuko duena, pixu gehiago izango dute gailuetan, eta beste alde batetik, eguneratzeak askoz ere errazagoak eta ekonomikoak izango dira, eta hori garrantzitsua da. Ze kontua ez da hemen bakarrik arazo teknikoak edo auzi teknikoak kontutan hartzea, hiztegia bizia duen izaki bat azken batean, eta etengabe errebisatu eta eguneratzen den. Eta gero eta sarera gehiago sartzen ditugu joan den urtean, ohikoa den bezala beti denik, hiztegi digitala hau dago, eta eguneratu egin ziren 100 sarrera, eta hori kontutan hartu gabe, errebisatzen diren beste mordoa, ze errebisio prozesua etengabea da. Eguneratze hauek guztiak ikus daitezke, menuan ikus daitezke, goiko menuan ez dakit ondo ikusten duzuen goian, parte beltzean ikusten da últimas actualizaciones, eta hor ikusi daiteke zer berritu den, eta ze momentutan berritu ziren. Eta gainera, hitz bat esaten gara bakoitzean, aldaketak izan dituen, eta aldaketak izan dituen. Esan ez, zein izan den aldaketa, eta zein momentutan sartu den. Normalean, 3-4 karga egiten dira urtean, eta itxoin egiten dugu kopuru bat izan arte. Eta eguneratze horien parte bat, elkarrizketaren ondorio dira, erabiltzailearekin hitz egin ondoren hartutako erabakiak dira. Ez dago zertan azaldu, uste dut esareak eskaintzen dizkigu hainbat komunikazio tresna harin, lehen baino harinagoak, eta hautsi egiten da, langa hori edo oztopo hori impresio hori erabiltzaileentzat, ematen du, erabiltzaileak ezin diotela zer galdetu akademiari, sare sozialen bitartez jendean gauza asko galdetzen dizkigu. Egia da, ez dela tresna erabiliena, baina abantaila handi bat du, norbaitek galdetzen digunean, edo zen zalantza, edo zen keja formatzen duenean Twitter edo Facebook bidez, guk erantzun bat ematen dugu, baina ez bakarri berari, baizik eta pertsona askori aldi berean. Beraz, modu atsegina da, eta modu viral bat da, araua azaltzeko, eta azaltzeko zergatik hartu ditugun erabaki batzuk. Ez dakit oso atsegin, baina bada, eraginkorra da bintzat. Eta edo nola ere, sistema erabiliena da, gaur egun web horrian dagoen imprimakia. Goiko aldean. Hor, imprimaki batean sartu gaitezke, eta mezu elektronikoak bidal daitezke edozen sailera, edozen horri korporatibotan dagoen bezala. Eta erlaitz batean ere egiten dira hizkuntza konsultak. Ikus dezakezue hor erantzun bat, mezu bitartez bidali dana erabiltzaileak bere helbide elektroniko ematen digu, eta pertsonalki erantzuten zaio. Badu beste abantaila bat, komunikazio honek jendeak esaten digu. Zein daen, zer egiten duen, zen testuingurutan sortu zaion zalantza. Adibidez, erabiltzailearen galdetzen digu nola esaten den empowerment ingeleseko hitza, eta esaten dugu irakaslea dela, eta sortu zitzaiola emakumearen nazioarteko eguna bere ikasleekin. Azken batean, atzera elikadura honekin, feedback honekin, horre guztia laguntzen digu, tresna berriak sortzen, abantailak emango dituztenak, eta gainera, usten digu berresten, jadani bagenekiena. Hiztegiak eta gainerako hizkuntza tresnak mota guztietako jendeak ikusten ditu, baina berez, material horiek duten izakeragatik erabiltzen dituzte, batez ere irakaslek,
ikasleek, komunikabietako profesionalek eta itzultzaileek. Beste kontaktu bide bat badugu, ematen du errepekakorra dela, baina eta erlaitz bat iztegian akribatu zena 2016 urtean, axudanos a mejorar. Lagundu hobetzen, persona batek hitz bat bilatzen duenean, azkenean, sarri horretan agertzen da leiho hau, eta ikus dezakezuen bezala, oharrak egin daitezke hor, uste balin bada hitzan akats bat dagoela, basaten digute rebisatzeko, eguneratu daiteke, kexak, hitzen bat falta delako, denetatik transmititu daiteke. Ze abantaila dauka inprimakiaren aurrean, ikusgarriagoa da jendearentzat eta borondate bat, elkarrezketa borondate bat agertzen du, entzuteko borondate bat akademiaren partetik, intensoagoa. Eta horrek lagundu dezake, ez bakarrik araua finkatzen, baizik eta baita ere giro positiboago bat sortzen estandarrekiko. Goian ere ikusten da erantzun bat. Erabiltzaile bat eman zaiona mezu pribatu baten bitartez, Twitter bidez kasu honetan, portal dos palabras hola esaten zaio beste herramienta bada, portal de palabras Real Academia Galegoak sortu zuena lexikoaren araugintza zabaltzeko. Eta hemen, hiztegiaren ondoan, edo ingurune instituzionalago baten ondoan, horrek usten digu tono erlajatuagoa erabiltzen, amenoagoa. Eta horrek laguntzen du jarrera positiboago bat izaten, lehen komentatu dudana. Eta gainera egiten du terminoei edo esamolde landuei, beren jabardurak ematen dizkie, bere jakingarriak, bere testu inguruak, egunerokotasunarekin edo gaur gertatzen diren gauzekin lotuta, tresna asko zere lingustikoagoak. Ez dute hainbeste leku. Edukiak akademian bertan lantzen dira eta proiektu hau egiten da Fundazio Barriren laguntzarekin, beraiek dira babes ekonomiko handien ematen duena eta hiztegia hobetzen laguntzen dutenak. El portal dos palabras, hemen ikusten duzuen bezala, goiko irudi horretan, goian baita ere hiztegia erakusten du, eskaintzen du. Akademia.alen ere aurkitu dezakezue, baina hori bat doa blog honekin. Zer eskaintzen du portal dos palabras 2013 urtetik goizero, la palabra do dia eskaintzen du eguneko hitza, normalean astero hautatzen da, ari eroale, asteroko ari eroale bitartez, baita ere eskola hasten denean, oporretan, Dia de las Letras Galegas egunean, baita ere gaurkotasun soziala duten gaiak, aldaketa klimatikoa, esate baterako, edo genero berdintasunaren aldeko aldarrikapenak. Gainera, astean 3 aldiz berritzen da, joko interaktiboak ere baditu, testu edukiak, eta bi berriak dira, baina bada 3. bat berrerabila egiten dena, berziklatu egiten dena, eta hori egin dezakegu jadanik baliabide banku handia dugulako, 300 joko interaktibo, eta ia 450 testu baliabide. Lehen esan dudan bezala, tonua amenoagoa da, informalagoa da, konplizitatea bilatzen du erabiltzaileekin, eta kontestu sozial gaur egungoan eskaintzen da, eta zer bilatzen da portal das palabras ez ezatera bakarrik linguistikaren zaleek erabili, baizik eta erabilezatela inguruako munduaz interesa duen pertsona orok. Beraz, berriz horrela finkatu egingo dugu estandarra, araua, kolektibo zabalagoen artean. Horrela, portadak uzten digu gure soluzioak finkatzen, baita ere gure hizkuntzaren alternatiba propioak eskaintzea estrangerismoen aurrean, eta baita ere hiztegiaren sartu berrik diren definizioak edo sarrerak azaltzea. Azalduz, zergatik hartu dugun erabaki bakoitza, hori garrantzitsua da, hori Mikelek aipatu du, onartuak izan daitezen, eta dena oso argi gelditu da. Esate baterako, zergatik erabaki dugu apoderamento, empowerment esateko ingelesez galdetzen zigun erabiltzaile horrek, hori da sarrera bat, esate baterako, edatu egintzena, oso ondo funtzionatu zuen, eta faldrikeira bezala, hau da, hori soluzio hori eman zaio, faldrikeira,
esaten dan fanny pack ingelesa edo gaztelaniazko riñonera esateko, faldrikeira. Baliabide hauek onarpen handia dute, baina benetan izarrak edo onarpen handienak dutena lexiko jolasak dira, bere izaera interaktibo eta ludikoari esker. Jolas hauek erabilgarri daude ere hiztegiaren aplikazioan. Eta aplikazioak eskaintzen du, hiztegiaren aplikazioa gainera beste divertimentu bat eskaintzen du. Menuan badago funtzio bat, hau da zuk, manipte bali badiozu eta gero telefono mugikorra egiten badiozu telefonoari, orduan hitzak nabarmentzen ditu modu aleatorioan eta hausaz, eta hori ere web horrian dago. Ere bai, ez dugu portatila astinduko, baina, aplikazio hori eguneratze joten da segundotan. Eta jolasez gainera, bideoak ere oso arrakastatsuak dira. Preguntale a la akademia. Hor, akademiako kideek aurpegia jartzen dute, eta horrela 2 minutuan erantzuten dituzte hizkuntza konsulta ohikoenak edo interesgarrienak. Bideo hauek oso erabilgarria dira, ez bakarrik aldian behin programatzeko sareko egutegian, baita ere, galdera bat egiten digutenean, erantzun teaz gainera, helbide korreo elektroniko bitartez, esteka bat dugu, eta oso ondo funtzionatzen du. Erabiltzaileek eskertzen dute. Bideo hauek guztiak non aurkitu ditzakezue, oraingoz portal das palabras bakarrik. Horrela erabaki genuen egitea, trafikoa izan, trafika sortu zedin web horrirako, baina espero dugu YouTubeen ere jarriko ditugula ze aprobetxatu nahi dugu Googleen onderen bilatzaile handia den hori YouTube. Eta nerabekin zabiltzaten, konturatuko zinaten gaur denetatik bilatzen dutela YouTubeen klaseak prestatzeko, eta beraz, bigarren bilatzaileak Googleen ondoren. Eta baliabide, hori horrela da, bakarrak dira, baina hori horrela da. Beste sare soziala, non bideoak indar handia hartu duen Instagram da. Sare audiovisual bada, ikusentzunezkoen arlokoa, eta guk arazoa bikoitza da kasu honetan. Argazkiak hartzen ditu, baina ez estekak. Eta bideoa da nagusia, 60 segundukoak bakarrik. Minutu bakarrekoak. Beraz, orain estrategia bat diseinatu behar dugu Instagramentzat, bideoak egokitu, Instagramentzat iraupen hori dutenak, minutu batekoak berriz ere, niri pertsonalki sare hori ez esko gustatzen, ez dio garrantzia ematen edukiari, horretaz kexatzen dira erakundeak, eta ezagutza zabaldu nahi dutenak, ez zuzen, ere, baina aurrekin bertzaio horrekin gazteak, batez ere Instagramen daude, eta milioi erabiltzaile aktibo daude sare honetan, Facebook baina pixka bat gutxiago, baina ez dago batera gaizki. Nola nahi ere, bideoaren gorakada behartu gaitu, erabiltzen ditugun gaiak kontutan hartzea, eta nola egiten ditugun. Ikusentzunezkoak indarra hartu du, baina gero eta gehiago ari da sartzen eduki aplikazioetan. Gainera kontan izan behar da, irismen organikoa, hau da, ordaindu gabe lortzen den hori, erakundeentzat eta enpresentzat, gero eta gutxiago dela. Hau da, Facebook doainkoa dela eta beti izango dela, hori ez da benetan egia. Baina, batzuetan, algoritmoek, iruzur egiten digute, eta engainatu egiten gaituzte, eta egun batetik bestera, ematen dituzute, hasierako visualizazio ugari, eta gero esaten dizute, gero zuk ordaindu behar duzuna, bali baduzu eduki gehiago. En cualquier caso, muy bien las redes sociales. Nahi ere, hor daude sare sozialak, kontutan hartu behar dira, noski, beren eskemetara egokitu, baina ez da aztu behar beste aliatu klase batzu bilatu behar direla, komunikabideak esate baterako. Komunikabideak, lehen ere esan dugu, ez dute interes asko eduki linguistikoen alde. Akademiaz jarduten dutenean, ze bilatzen dute, eguneratze teknologikoak, hori da bilatzen dutena, baina ez da gure produktua, egia esan. Guk, esan behar dugu, egokitu egiten garela, baina guk benetan transmititu nahi duguna beste zerbait da, beraz zer ari gara egiten.
komunikazio klasikoa, prentsa horrak, hiztegiaren balantzea, eguneratze egiten diren aldian ben, eta sartzen diren funtzio hitzen arabera pixkanaka komunikabideak oihartzuna hartzen dute. Eta gero ere elkarrezketak bilatzen ditugu komunikabideetan, eta aprobetxatu egiten du arrakastan bilatuko handiena, hau da, urteko hitzaren kanpaina 2014 sortu genuen, portal des palabrasen bitartez, eta erabiltzaileek botoa ematen dute urteko hitza aukeratzeko. Hau da, brainstorming bat egiten da, nahi duenak bilatzen du nahi duen hitza, bigarren fase batean iragazi egiten dira hitz horiek guztiak, kribatu egiten dira, eta garaiko egunerokotasuna kontutan hartzen duten hitzak hartzen dira, eta iragarri egiten da, palabra doano gabonetan. Egu berriak ondoren. Eta horrek badu abantaila, ze albiste gutxi egoten bai dira garai hartan. Beraz, martxoan jartuko bagenu palabra doano, ez duke zentzurik izango. Eta badu zentzua beraz abenduan egitea. Bestela ez genuken edapen handia izango, edo arrakasta handirik izango. Ez da gure ideia, ez originala, baina ondo funtzionatzen du. Eta baita ere lotura bat sortzen du hiztun komunitatearekin. Bueno, eta zer egiten dugu, prentsa horrak aprobetxatu, eta saretan egiten dugun edapena baliatu, gogorarazteko beste produktu hauek ere bati dugula. Arrakastan mediatiko handiena hori da, palabra doano delakoa, baina nik gehiago baloratzen dut ze lotura afektiba sortzen den erabiltzaileekin, eta el portal dos palabras ezagutarazten diela erabiltzaile gehiagori. Gustatuko litzaideke ere aipatzea, naiz eta ez izan portal honen helburua, primaria das letras, bere helburua ez da soilik linguistikoa baizik eta urtero akademia komentzen duen pertsona ezagutzera ematea. Baina lehen hezkuntzako eta aurre hezkuntzako ikaslei ere eraman nahi diegu, erakutsi nahi dizkegu joko interaktiboak lexikoaren inguruan. Orain, pasako naiz azken partera pasatuko gara neologismoen estandarizazioa. Arlo honetan, akademia kolaboraztu egiten du Xunta de Galiziarekin eta Ramon Piñeiro zentroarekin ikerketa egiten duena humanitatetan. Hainbat hiztegi lantzen dira eta hor badaude adibide batzuk eskuragarri daudenak sarean PDF, baina gainera badu bilaketa aplikazio bat jadanik onartuta dauden hitzen inguruan. Behar bada oraindik ere zaudenak hiztegian, eta hitz banku horrek ematen digu gomendatzen den soluzioa, baina baita ere konzeptu bakoitzaren baliokidea beste hizkuntza batzuetan etorkizunari begira ere estrategia bat landu beharko dugu digitalki edatzeko gure gramatika. Laster aurkeztuko dena gramatika batzordearen aldetik eta hiztegia baita ere galego gaztelania hiztegia. Gero soluzio errasak egiten ari gara ere bai. Arauak beste formatu batzuetara egokitzeko orain PDF-en dago, oso euskarri erabilgarria, baina sekzio oso interesgarri batekin osatu daitekena RAEk egiten duenaren antzera. Arauaren atalak bilduz eta alde espezifikoak aukeratuz. Eta soluzioa gustatuko litzaiguke erabiltzea zalantza eta kontsulta linguistiko sarrienetan. Eta amaitzeko toponimia hitz egingo dizuet. Onomastika mintegia ari da lanean Galizia nomeadarekin, Xunta de Galiziarekin, eta toponimoak biltzen ari da
leku izenak ezagutera emateko geolokalizazioaren bitartez. Akademiak ere Xunta de Galizia eman dio nomenklatorraren berrikuspena 2005-etik oraindik eguneratu gabe dago. Galiziako Gobernuaren webean aplikazio bat eskaintzen da, herri guztietako forma ofizialak bilatzen laguntzen dutenak, eta amaituko du jadanik. Mintegi honen beste ekimenetako bat da izen berezien hiztegi galegoa sortzea. Hori da dena nire aldetik, eskerrik asko. Esker, zuzen ibilizira, mamiaz eta denboraz, galderarek izatekotan gero inen ditugu bukatzea. Guai beraz, Hans van der Velde, Hans, quand vous voulez. On va chercher le PowerPoint. Barkamenak interpretei, nire PowerPointa goizean bidali baitut, orduan prestaketarako lana ez diete jaztu. Orain hasiko naiz. Ez. Mil esker. Nik aipatuko dizuet frisiera eta ingurumen digitala. Hasteko oinarrizko informazio batzu, ez dizuet errepikatuko atzo esandakoa, eta nire xede digitalak probentziarenak emango dizkizuet. Eta emango dizkizuet baita ere tresna eta ekimen adibide batzuk. Gero, zenbaki batzuk emango dizkizuet frisieraren erabilerari buruz mundu digitalean eta ondoriotxo bat. Frisia, 650.000 biztanle, eta frisierak bigarren hizkuntza ofiziala da Frisian. Lehen hizkuntza, erbera osoetan bezala, nederlandera da. Hemen da Frisia, baden uarteak ere badira, eta biztanleen 60%-rentzat frisiera 10 hizkuntza da. Orduan, ikuspegi baikorra izan daiteke, bada, 1,5 milioi bat hiztun, balizko hiztun. Batzuek bigarren hizkuntza ere baitute, frisiera. Frisiera babestua eta sostengatua dago probintziaren gandik, nazioaren gandik eta Europa mailan ere. Europako hizkuntza gutxituen kartaren 3. zatiaren araberako ezagupena badu, 98 geroztik. Gutxiengo nazionalen Europako esparru hitzarmena ere sinatua da, bere sostengatzeko 2005-ean, eta herbereetan hainbat legek frisieraren erabilera arautzen dute, hezkuntzan, lehen haurtzaroko egituretan eta edabideetan, hori 50-ko hamarkadaz geroztik. Eta BFTK akordioa ere badago, 89-tik. Zer da BFTK? Administrazio akordio bat da, gobernuaren eta provintzien artean. Beraz, herbeerak eta frisiaren artean. Eta hor, eskumena partekatzen dute, frisieraren eskumena partekatzen dute. BFTK hori, 89-tik daukagu, eta 5 urtero behitzen da. Probintziak, frisieraren erabilera hezkuntzan diruz laguntzen du eta sustatzen du baita ere. Hori nahiko zabala da, baina hala da. Eta azkenik, probintzia esan daiteke itxasontzi horren kapitaina bilakatu dela Talskipper. 2018ko abenduan. Zein dira probintziaren xede digitalak? Orain, irudikatuko dizkizuet, hainbat adibideren bidez. Hemen ezker aldean, hemen
badago frisierazko testua, irakur dezakezuen oski, baina labur bilduko dizuet ondoan. BFTK-tik hartutako testuak dira, akordio horretatik. Nahiko interesgarria da. Hemen esaten dute Frisiako probintzian frisiera ofiziala dela nederlanderaz gain. Gobernuak eta probintzioak aitortzen dute frisierak leku bera eta osoa izan dezan, estandardizazio egitura bat beharrezkoa dela, helburua benetan betetzeko. Bai, positiboa da, ez da, baiko ja. Adibidez, frisierazko material didaktikoa, hiztegiak, medabideak, laguntza digitalak eta abar. Konpromiso horrek jarraitu beharko du eta bai estatuak, bai probintziak horren aldeko ahalegina egingo dute. Zein dira probintziak berriki egin dituen inbertsioak? 2016-tik 2020-ra aurrekontu bat egin dute, gehigarria, 1,5 milioi, frisiera digitalarentzat oso baiko da. 600.000 euro gehiago lortu ditut, nik online hiztegiarien dako, ordan oso baiko izan da. Bestalde, aurrekontutik gelditzen zaienarekin, frisierari eta bere tresnei ikusgarritasun gehiago eman nahi diote mundu digitalean. Eta hortan enaiz oso inbertsio kontuarekin ez dut asko maite, baina beren ideiak behintzat enau asko posten mundu digitaleko eragile garrantzitsuenak lagundu nahi dituztela Google, Firefox eta horrekin dudak ditut, baina hala da. Eta berriki egin duten azken gauzetako bat, joan den uztailaren 5ean, hau da. Frisieraz hartu dute Microsoft Officeen. Hori bagenuen jada, duela 4 urte, beste institutu bat, gure institutuak egin zuen, baina orain bigarren produktu bat dago, hizkuntza oinarriak guk jarri ditugu, baina lortu dute hitzarmen bat izatea Microsoftekin, institutu bat hor dagoelako, Frisk Akademia hor dagoelako, eta orain, gure produktu guztiak, bertsio guztiak, Excel, PowerPoint denak, alde batetik oso baiko da. Orain, Microsoftek barneratu dituelako, baina arazoa da, ez dituela emaitza honak. Produktu horrek ez du atzo aurkeztu nizuen laguntza eta oinarri guziak aldaerekin. Hori zuzentzailea ortografikoa baizik ez da. Orduan atzera pausoa izan da. Espero dugu hori datozen hilabeteetan aldatuko dela, baina ez dakigu oraindik nola kudeatu daitekeen hori. Informazio horik ez baitugu zuzenean institutuan. Ez dugu Microsoftekin guk ez dugu solasik zuzenean. Beti kontsulta batetik, aholkulari batetik pasatu behar gara, probintziak kontratatutakoa. Orduan horrek gauzak asko zailtzen ditu. Beste proiektu bat bada, eta institutua oso aktiboa da proiektu hortan, da Mozilla Common Voice. Ahots datu basea da, open source, lehen iztuna da, eta ahotsa erabiltzen duten aplikazioetan baliagarria da. Orduan, uste dut oso garrantzitsua dela, eta orain institutuan egiten duguna da, esaldi horien zerrenda idatziz jarri, jendeak irakur dezan, eta hauska dezan. Eta gero, hauskera hori sartuko da Mozillaren datu basean. Eta hola, denek erabiltzen alko dute. Gero, Firefox ere badago, frisieraz. ...2015ko ekainean,
kanpaina handi bat abiatu zuen probintziak itzulpengintzaren astea izenarekin. Frisiera Google Translaten sartzeko. Esaldi hori, frisieraz dagoen esaldi horrek hori egan nahi du. Frisiera Google Translaten sartu nahi da. Telebistako berri bat da. Azkenean 2016ko ekainean sartu zuten, eta 2017ko abuztuan bertsio hobetu bat sartu zuten. Adibide bat eman dut, hemen, nola itzultzen den frantsesetik frisierara. Bigarren bertsioarekin pixka bat hobea da. Lehen bertsioa ikaragarria zen, baina gainera, nik atzo aurkeztu nizuen programaren lehiakide batek, konkurrente batek gainera, izan du. Egite gauza batzuk, lortzen dituzte, gurekin hitz egin gabe, eta ondorioak ez dituzte beti kontuan hartzen. Beste saiakera bat izan zen, Duolingo, hori probintziako funtzionario batek oso pozik abiatu zuen proiektu hori, bikaina da, hizkuntzak ikasteko, doan egiten da, saiatu dira haiekin harreman sartzen, baina Duolingok ez du inoiz erantzun. Hain segur ez dago eskaera nahikoa haien eredu ekonomikoarentzat. Horiek dira pasatutakoak, eta nik espero dudana orain. Badugu oraindik aurrekontua urte baterako, eta espero du datozen egunetan proiektu bat idatziko dugula, eta kontuan hartuko dutela ahots ezagupena hobetzeko. Eta hori oso garrantzitsua da gurean. Dirua gelditzen zaigu, erabili behar dute, bestenaz galdua da, diru hori, esan badaiteke, frisieraren behintzat, eta orduan azkar reakzionatu behar dugu, proposamenak egin behar ditugu. Nik espero dut, ahotsa ezagutzeko programak hobetzeko erabiliko dela. Inbertsio asko egiten dute baita ere ikasmaterialetan, bai fisikoan, bai sarekoan, eta edabideak ere oso garrantzitsuak dira. Frisieraren hizkuntza garatzeko, transmititzeko eta erabiltzeko, hor badago eginkizun importantea. Eskualdeko edabile frisiarrak erantzukizun handia du, eta ez bakarrik edabide klaseetan, klasikoetan markatu irratian eta telebistan, baina baita ere edabide numerikoetan, sare sozialetan eta edabide berrietan. Hori da Omlot Frieslanen webgunea, irratia, telebista eta webgunea da, nederlanderaz ere izan daiteke, baina frisieraz berriak izan nahi dituenak, hor aurkitzen ditu. Beste ekimen bat ere dago, It Nice, berriak esan nahi du. Frisierazko berriak dira, ia denak itzulpenak dira, ez dira frisieraz sortuak. Baina, frisieraz zaletuek itzulia da, orduan, ondo itzuliak dira eta saiatuko gara institututik laguntzen, itzulpen automatikoarekin behar bat pixka bat laguntzeko eta korpusa ere elikatzeko, haien lanarekin eta gure korpusarekin haien lana laguntzeko. Bi frisierazko egunkariak ia osoki nederlanderaz idatzita daude. Nekrologia iragarkiak baizik ez dira frisieraz idazten, eta aipu batzuk baita ere, baina besterik ez. Eta azkenik
elkar ekintza nahi dute baita ere irratietako programen eta ikasmaterialaren artean. Eskolako telebistan. Eta inbertsioa egin nahi dute baita ere frixierazko literatura edatzeko eta banatzeko. Liburuak jendearen gana iristeko, jendeari eskura ezartzeko. Esan dut azken gauza zela, baina ez etzen azken gauza bada, beste azken gauza bat, eta hori da, osasun artetarako laguntza digital elebidunak. Jende askok, 80 urtetan edo gehiagotan, laguntza behar dute, osasun hartak edo zainketak behar dituzte, eta saiatzen gara ahal bezain bat etxean uzten, frixieraz hitz egiteko beharra dute, ama hizkuntza hori dutelako, Alzheimer dutenek ama hizkuntzara jotzen dute berriz eta orduan hortarako olako tresnak beharrezkoak dira. Bi webgune ere badira tresnak dituztenak, talweb.frl, atzo erakutsi nizuena, hemen eskuinaldean dagoena, eta talhelp.frl, hori hemen ezkerraldean dagoena, hori afuk ondokoek auzokoek egiten dute. Asko aipatzen halko nuke, baina uste dut arazoak izango ditugula denbora aldetik. Uste baino denbora gehiago daukat. Webgune horrek bilketa egiten du frixierazko tresna digital guzien bilketa, ikasmateriala bada, txiki-txikiendako materiala, lehen mailakoentzakoa, bigarren mailakoentzakoa, ongi eginda dago, baina zoritxarrez ez dute gurekin adostu. Gu ondoan gaude, 150 metrora gaude. Harremanak badira, baina ez nahikoa. Eta haien webgunean, materiala bada. Euskarriak badira, baina batzutan. Guk egiten ditugun tresnen parekoak dira eta gure lehiakideak dira, baina ez dira gainera gure tresnak bezainonak. Bada, adibidez, itzulpen automatiko bat, itzulpen automatikorako tresna bat, eta inok ez daki, inok ezin dit esan nok egin duen, nok garatu duen, eta hori jartzen dute haiek tresna gisa. Beste tresna batzuk alta badira, hobeak, guk sortutakoak, baina noski, ni enaiz frixiaga, baina niretzat zaila da hori ulertzea. Zenbait frixieraren erabileraz mundu digitalean. Siri entzuten da. Sirik esaten du, eguraldi ederra dela, Donostian. Sirik erantzuten dit, barkatu. Gazten 80% esaten dute, galdeketa batean, ikerketa batean, Youngblood Faberren ikerketa batean, berak sare sozialei buruzko ikerketa bat egiten du, frixiera zenbat erabiltzen den sare sozialetan. Ikerketa horren arabera, gazten 80% frixiera erabiltzen dute lagunekin. Nola erabiltzen dute? Sare sozial hauetan, Facebooken 20% esaten dute argitalpen publikoak egiten dituztela frixieraz, Facebooken ez beti, baina noizean behin egiten dutela. Eta argitalpen pribatuak gehiago 34%. Ez da gutxi gure ustez. WhatsAppen, talde eta mezuetan 7% erabiltzen dute frixiera,
baina mezu pribatuetan frisia argazteen erdiak baino gehiago esaten dute noizean behin erabiltzen dutela WhatsAppen. Eta Twitterren 125 inguruan gaude. Hirurogeiko hamarkadaz geroztik ikerketak egiten dira, frisieran erabileraz, guk institutuan egiten ditugu ikerketak. Eta horietako azken inkesta, jaz argitaratu zen, Edwin Klinkenberg eta bere lankideek argitaratu zuten, izenak hemen ikusten dituzue, frisieraz da, eta horrek esan nahi du ondoko belaunaldia. Erakutsiko dizkizuet ikerketa honetan agertzen diren 3 ondorio. Lehenik, hizkuntza gaitasunak frisieraz. Frisiera euskara bezala zen. Etzekiten haien hizkuntzan idazten. 79an 180 bazekiten entzuten. Entzunez ulertzen zuten. 84an 185. 85an 185. Eta 2015an azken inkestan 189. Entzutea beraz, askotan ulertzen dute, entzutezko ulermen ona dute, beti 80 ingurukoa. Hitz egitea ere, pixkat apalagoa da, hori normala da, baina hala ere ikusten duzue, berakada dagoela, 177tik, 79an, 60ra, 80ko hamarkadan, eta gero behiz gora egindu, orain 79an bai gaude. Irakurtzea ikusten da asko apaldu dela, 154 ziren 79an, 134 80ko hamarkadan, eta gero behiz gora egindu 2015an 158 baitira. Baina, zenbaki esanguratsuena da idazkerarena. 79an 112 zekiten frisieraz idazten. 184an 102 baino ez. 85an 104. Hori dramatikoa da. Eta gero, behiz gora egindu, 2015an 118. Badugu baiko jai izateko arrazoiak. Ikusiko dugu ze gertatu den. Ea irakaskuntzaren esker izan den, ala ez. Hemen, dituzue adin tarteak, 29 urtetik beherakoak, 30 eta 49 urte artekoak, 50 eta 64 urte artekoak, eta 65 urte baino gehiagokoak. Eta hemen duzue erabileraren maiztasuna. Egunero, astean zenbait aldiz, batzuetan, ala inoiz ez. Hemen ikusten duzuena da. 130 gazteek esaten dute frisiera erabiltzen dutela egunero. Idazten dutela, hau idazkerari buruzkoa da. Hori ahigarria da. Ze lehen hemen ez dago aspaldiko daturik, baina ere 130 asko da. Eta begiratzen badugu adin gehiagoko jendeen artean, bera egiten du, 115era, 110era, egunero egiten dutenetan. Eta ikusten da baita ere, batzuetan edo inoiz ez erantzun dutenetan, 160 baino gehiago dugu hemen. Ze idazten dute frisieraz? Hauek dira idazkera jarduerak frisieraz 2015an.
gutunak eta mezu elektronikoak, hor ere adinka bereiziak dituzue, sailkatuak, beraz mezu elektroniko pertsonalak gazten artean 30%, eta zaharren artean gehiago. Baina WhatsApp eta telefonoko mezuetan 80%, baina gehiok erabiltzen dute frisiera, 30 urtetik beherakoetan. Eta gero eta beherago doa adinak gora egin ahala. Noski adinekoek gutxiago erabiltzen dutelako WhatsApp eta SMS-ak. Gero oaxak eta erosketa zerrendak, hori adinekoek gehiago erabiltzen dute frisiera, eta gero gutun ofizialetan edo mezu elektroniko ofizialetan, hor jendeak ez du egiten. 10-12 adinekoetan, baina gazteen artean 5%, baina gutxiagok. Odan gehiago erabiltzen dute, baina erabiltzen dutena ahozko hizkeraren parekoa da, WhatsAppekoa da. Ez da erabat idatzizko frisiera. Baizik eta ahozko frisiera idatzizko formatuan ezagia ortografia ez ofizial batekin. Baina uste dut baiko jadela, hala ere, hasiera bat izan daiteke gauzako bera egiteko. Hau gure webgunea da, tal web. Eta erakutsiko dizuet, erabiltzaileen zenbakiak, hasi zenetik, 2015 hasieratik, eta 2019ko uztaila arte, edo abuztu arte. Hauek dira bisitari bakarrak hilabetero. Horrek esan nahi du, otsailean erabiltzen badut, behin kontatzen hautela, eta martxoan behiz erabiltzen badut, erabiltzaile behi gisa kontuan hartzen haute zifrek. Ikusten duzue, hemen, 1000 inguruan gaudela hemen, hilabetean, hasieran, hemen, abiatu zen, segidan emendatu zen, eta ikusten duzu hemen, goragoa dago, 1500, gero 1000, egonkortzen da pixka bat, 1000 inguruan, eta hemen behiz emendatzen da, 2500 inguruan, hori 2015ko azaro abenduan izan zen. Zergatik? Ortografiaren erreforma izan zelako. Erreforma abiatu zen, iragarki asko izan ziren inguruan, edabide eta, publizitate ezkoja, bereziki jendea etzegoelako pozik, baina tresna berriak sortu ditugu, zuzentzaile automatikoak, bertsio berriak, eta jendea orduan etorri zen ona tresnak deskargatzera. Hemen behiz behera egin zuen, eta gero hemen behiz igo zen. Ez dakit, loturarik badagoen benetan, baina Google Translate kanpainarekin bat egiten du. Denbora berean gertatu ziren, eta gero segitu du gora egiten, eta ikusgarria izan da emendatzea, nire ustez, gorakada hori, eta hemen izan zen gure marka honena. 2018an. Hemen, 10.000 bisitari baino gehiago, eta hori da Tal Help webgune konkurrentea sortu zenean. Han, aipatzen dituzte gure produktuak ere, eta orduan esteken bidez, etorri ziren gure webgunera era, eta hori ere agertzen da emaitzetan, eta gero pixkat bera egin zuen, eta gara jogen aurreko mailetara behiz etorri ziren. Ez dakit guztiz esaten gertatu den, ezin dut dena interpretatu, baina tira, ondorioak frisiera ikusgarria da, eta mundu digitalean erabiltzen da,
baina kantitatez mugatua izaten segitzen du. 6.000, 7.000 erabiltzaile, hilabetean, hori zer da probintziaren 1%. Orduan ez da ere hainbestekoa. Argi dago, ikuspegi argi eta koherentea falta dela tresna digitalei dagokienez. Eta ikuspuntu horretatik, gure institutuak eskaera batzuk baditu, probintziari eskatzen dio, ze hau ez da gure eginkizuna da bilaketa, ikerketa zientifikoa, tresnak garatzea, erabiltzaileentzat, frisiera erabiltzen dutenentzat, baina ez gara gu erantzule. Eta orduan eskatzen dugu probintziak erabaki gehiago arditzala. 2018ko abenduaz geroztik, bera baita ontziko kapitaina Tal Skipper hori horrela idatzia dago, badira irizpide guztiak idatzita, gobernuak onartuak, baina gero, eguneroko jardueran ez da hola gertatzen zergatik, behar bada hauteskundeak egon direlako. Eta hauteskundeen ondotik, gobernu berria egin behar zen, probintziako gobernu berria, eta orain abiatu dira, eta espero dugu horrek orain aurrera egingo duela. Eta bestalde, baliabide gehiago nahi ditugu, kalitatezko tresna digitalak sortu ahal izateko. Esaldiaren bukaera falta zait, diapo honetan, baina baliabide gehiago nahi ditugu, ez bakarrik publizitatea egiteko, eta ez bakarrik elitearentzat, idazleentzat, literarioentzat, eta frisieraz idazten dakitenentzat, administraziokoentzat. Guk tresnak nahi ditugu gazteentzat, eta adineko jendeentzat, arreta beharra dutenentzat, eta frisiera ahozko hizkuntza dela kontuan hartzen duten tresnak nahi ditugu. Garrantzitsua da, noski estandardizazioa garatzea eta idatzizko hizkuntza garatzea, baina ez da antzi behar duela 50 urte gehiegi antzi dugu ahozko hizkera. Mila esker. Mila esker anitz. Antz, doi dabiltza denboraz eta guai hitza ematen diot Vicente Rivier jaunari. Perdón, no es mi presentación. No sé dónde está. ¿Te parles en espagnol ou en français? Vicente? Sí, Vicente, sí. Non, en français, pour la dernière fois. La prochaine, tu le fais à toi. Ouais, non. ¿Es eso? Es eso, es el mismo todos. Sí, no. Y en el El PDF. primero, el segundo sí, pero sí está bien. Puedes ¿Este abrirlo. mismo? Sí. Vale. Es eso, ¿no? Sí, muy bien. Egunon eta placer bada kongres permanente ordezkaturik hemen egotea gaur Donostian Euskaltzaindia gomitaturik. Nik hemen Toulouse Jean Jaurès Unibertsitatea ordezkatzen dut ere, hor ikerlari ari bait naiz. Nik hemen aurkeztuko dizuet zein den
gaskoieraren konjugatzailea edo aditz jokatzaileak zenolako harrera duen gizartean, eta gauza bat zehaztu nahi nuke, zeren normalizazioa, estandardizazioa, aipatzen dira, oksitanieraz edo gaskoieraz, ni normalizazio grafikoa aipatuko dizuet, nahiko aurreratua dago, noski gauza batzuk oraindik daude egiteko eta zuzentzeko, hizkuntza aldatzen doa, eta Gasteizera etorri nintzen normalizazio grafikoa aipatzera bereziki gaskoinerazko toponimoentzat, baina estandardizazioari dagokionez euskararen aldean non indar handi bat egina izan den forma bateratu bat izateko, oksitanierarekin eta hortaran ator gaur ikusiko dugu gauzak pixka bat zailago daudela, eta beraz horregaitik ere ez daukagula borondate berezirik estandar bat lortzeko. Beraz, aurkezpen honetarako, hemen izan ditut laguntzaile batzuk aurkezten ditut, Dominik Chateauret berak lagundu nau mapak egiten informatikaz oso gutxi dakit, hizkuntzalaria naiz, beraz horreitik kongresean baditugu profil oso orotarikoak, eta gero beste pertsona batzuek lagundu naute, ohartarazten zenolako anistasuna genuen gaskoineran edo oksitanoan morfologia aldetik. Beraz, gaskoinerazko jokatzailea, aditz jokatzailea berriki sortu zen, eta Bio eta Biankik 85 egindako lanean oinarritu zen, haiek aukeratu zuten gaskoinerazko aditz jokaerak estandardizatzen, baina nahita aukeratu zuten eredutzat hartzea gaskoinerazko gaskoin inguruneko biarnoko aldaera hartzea. Horregaitik kongres permanenteko balore nagusietako bat da batasuna aurrera eramatea, baina anistasuna errespetatuz. Eta orain arte bazik deritzogun gaskoinera garatu dugu, eta ikusiko duzue orain laster Benazetek atzo aurkeztu dituen 6 dialektoetan, adibidez modu desberdinetara egiten dira, ni landa ere mutinator, beraz behiarentzat bazik horretan bi forma izan ditugu, bak edo bako, bakaren antzekoa, gazteleraz, eta iparraldean batza edo beste CH-arekin idazten da, beraz, anistasun hori daukagu, beraz, ikerketa horretan eta jendeari anistasun hori hobeki ulertarazteko mapa digitaletan ezarri dugu. Ea, ibiltzen den, oraintxe aurkeztuko dizuet oksitaneraren aditz jokatzailea, adiz bat ezarriko dut, ebidez kantatzeko erabiltzen dena. Hor, ikusiko dugu, beraz, kantar aditza hartuko dut, simpleenetakoa baita aukeratu dut. Hor, ez duzu gauzanderik ikusten, ez da? Bai, pena bat da. Beraz, oharrarazin egizuet hemen dagoela preteritoa. Ikusiko dugu, denbora batzuetan arazo gehiago dauzkagula, preteritoan badugu forma bakarra. PowerPointera itzuliko naiz, eta orain aurkeztuko dizuet ere mapa hori osatzeko gaskoinako
hizkuntzen atlasan oinarrituz egin genuen. Bueno, badirudi ez duela nahi. Gero saiatuko naiz gero itzultzen. Beraz, ez da hori. Mapa hori da hasierako mapa eta mapa dinamikoa erakutsi nahi nizuen. Hau Atlasaren mapa da. Filip Lartigek egindakoa, ikusten dugu 21 eremu daudela. Ez da baritate morfologiko ahozkoa bakarrik, baina, 20 eremu daude orotara, saiatu gara hori simplifikatzen, eta simplifikatuz 10 bat eremura iritsi gara. Beraz, saiatuko naiz ikustea ea mapa hori agertu zaigun, ez da agertu. Pena litzateke, zeren mapa hori gabe nire aurkezpenak zerbait faltako zaio, baina tira. Beraz, testu inguru soziala, beraz, jokatzaile hori, pantalla osoan jartzeko nola egin behar dut, hemen, horaxe. Bai, hola, mila esker. Beraz, Languedokeko jokatzailea egin genuen, Patrik Sozeren lanetatik abiatuz, eta Hugo Anderearen lanak ere baliatu genituen, eta jokatzaile horrek nahiko onarpen ona izan zuen. Beraz, lehen forma da guk proposatzen duguna, eta gero badira presidenteak gurekin egunero erabiltzen duen forma, eta gero Garonako Languedok eko forma, Fazket, beraz ikusten duzue bukaerak ez dira berdinak, eta erradikala ere ez dela bat ere berdina. Bigarren formanetan, Foguet, Zizket, Fuzket, erradikala aldatzen da, eta bukaera ere bai. Beraz, Languedokekoek nahiko ongi onartu dute jokatzailea, eta anistasun morfologikoa Gaskoinan, ahozkoan aditzari dagokionez behintzat. Beraz, badakigu desberdintasunak bukaeran, eta forma hori biharnoan eta bigoa, hau da, Gaskoinaren ego mendebaldean mantentzen dela, baina beste forma berdintsu dauzkagula eremuaren iparraldean eta ekialdean, Kantet iparraldean eta Kantet ekialdean. Finean horrek du zalantzan ezarri gaskoinerazko jokatzailearen fidegarritasuna. Badaukagu erabiltzaileen aholku batzorde moduko bat, eta batzorde horrek galdegin digu tresna hori hobetzea, beraz ikerketa hori eramaten saiatu naiz ikusteko zer ez zuten onartzen erabiltzaileek eskaera eta ohar asko bai genituen, beraz sintesi bat egiten saiatu naiz. Eta hortik abiatuz aditzen sailkapen bera hartu dut, Languedokeko sailkapen bera hartu dut. Eta gero adit batzuetara mugatu naiz bereziki arazo gehien eman detzaten, beraz aditzak hauek dira.
singularreko hirugarren pertsona bakarrik landu dugu, eta horrekin lan nahikoa izan dugu janik, eta 3 denbora landu ditugu, jakinez ni ere gaskoinera hitz egiten dudala, eta biharnoko beste zati bat hitz egiten dut, eta ikusi dut nire hizkerarekin zenolako arazoak planteatzen ziren. Beraz, 3 denbora eta 2 modo, beraz preteritoa, oraineko subjuntiboa, zeren gaskoineran denbora hauek oso presenteak dira gure hizkuntzetan, eta iraganeko subjuntiboa, eta erran dezagun ez direlako beste hizkuntzetan bezalako subjuntiboak, beraz, preteritari dagokionez mapan aurkeztu nahi nizuen, hor ez da inargi, beraz talde guztientzat 3 aukera izango ditugu, eta eremuaren 2 herenek daukate bukaera bat, beraz, kantet ipar eta mendebaldean, Languedoken ere kantet forma aurkitzen dugu, joka era hori finkoa da, erre batekin, eta Languedokarekin ematen den aldaketa bakarra bukaeran izango da, eta gero ekialdeari dagokiona, gaskoineraren eremu tipikoena, beraz, kantek formatik beste forma batera pasa gaitezke, eta hor gutxi, pixka bat aipatu nahi nuke, zeren idazle famatu batek, Tolosako idazle famatu batek, asko idatzi du, eta horrek mesede handia egin dio okzitanierazko hizkuntzari, eta berak forma horiek erabiltzen ditu, eta gaur egun forma horiek gutxiago erabiltzen dira eskolan irakasten ez direlako. Eta azken eremuan, biharnoko eremuan, ez dago bukaerarik, kante. Beraz, oso paradoxikoa da, zeren Oksitanierazko erema. Oksitania osoan hitzen morfologian beharnesa da bukaera desberdin gehien onartzen dituena, adibidez, zer edo zerz onartzen dira, baina Languedoken zer bakarrik onartzen baitute. Beraz, ohartzen gara, Biot eta Biankiren lanak segituz, kongresak erabaki du aldaera minoritario bat erabiltzea guztientzako, eta hori guretzat, orain hasi gara hortaz benetan ohartzen, baina guretzat hori arazo bat da. Gero, bukaerako, amaierako bokalak ere ikertu ditut, eta 3 aukera dauzkagu, beraz. Iparraldean U, gero eta gero U. Baina hor, erakusten dizuet, iparraldean forma bakarra izango dizut, ego-ekialdean direk, eta eremuaren zati gehienean, badugu dizuk edo dizut, baina ikus dezakegu 4 forma dauzkagula bokal horren inguruan. Beraz, kongresari ardura kendu nahi diogu ere hori erranez, eren zailtasun handiak ditugulako, gehiengoari egokituko zaion jokatzaile bat egiteko. Batzuek esan digute, baina bokala bakarrik erabiltzen dizue, baina Pirineotan nadau musika taldea, seguraski gehien ezaguna den musika taldea, eta badakit zuetako batzuek aipatu diete, nadau kanta forma erabiltzen du,
eta oso gutxi agertzen da gramatika liburuetan eta gure jokatzaile honetan ere ez da agertzen. Armagnac eta Toulousen eta Tolosan badute beste forma bat izkuk, eta ikusten dugu, azken finean, eremu osoan IR-rekin bukatzen diren aditzentzat, beste 3 forma dauzkagula. Beraz, hori azaldu nahi izan izuet, pixka bat teknikoa da, hitzen morfologiari buruz, baina importantea zen erakusteko errealitate oso berezia daukagula, morfologia aldetik, aniztasun handia daukagula, eta horregaitik, bai hizkuntzalariek baita informatikariek lan handia daukatela, jende guztiari egokituko zaion zerbait proposatzeko. Beraz, oraineko subjuntiboa, hor forma bat irekin izango dugu bestea batekin, beraz irekin izanen dugu mendebaldean, beraz hor lurraldea bitan zatituko genuke, ekialdea eta mendebaldea, eta gure jokatzailean bat baizik ez dugu erabiltzen. Horrek esan nahi du, Okzitanoen erdiak ez duela bere forma aurkitzen jokatzaile honetan. Iraganeko subjuntiboarentzat 3 eremu daude, si, se eta so. Eta kuzeran aparte, bokalak berdintsuak dira, kante eta kanti. Hasierako bokalak ondarkinetan 3 ere aurkituko ditugu, U, U eta E, eta eremu guztietan gutxi gara bera berdintsuak aurkitzen ditura, dizuse, diguze eta lasai, ez dute denbora gaindituko. Orain, banaketa tematikoa, zeren jokatzaile bat osatzeko morfemak erabiltzen baititugu, beraz, erradikala ezinbestekoa da, eta orain erakutsiko dizuet, ondarkinen eta erradikalen anistasunaz aparte, eremu batetik bestera tema desberdinak aurkitzen ditugula, erradikal eta ondarkin berarekin denborak desberdinak izanen direla. Bueno, oraintxe esan duena, alegia batzuetan denbora batek, beste eremu batean, beste denbora bat emango duela. Eta hor, Aliberek proposatzen duen taula honetan, 81 batekoa da, ikus dezakegu, temak nola banatuak diren, erradikalak nola banatuak diren. Abidez, pude behian eskuinean, pot presentean, puzko oreineko subjuntiboan dugu, eta gero erradikal bera daukagula preterituarentzat eta iraganeko subjuntiboarentzat. Aditz askok tema bera dute, adibidez kantak erradikal bera izango du leku guztietan, baina dialekto batzuetan erradikal desberdina izanen dugu denboren arabera. Eraz, hor erakutsiko dizuet, ikusten duzue, 6 aditz hartu ditut, erakusteko nola banatzen diren erradikalak lekuen arabera. Beraz, ezkerreko zutabean ditugu eremu desberdinak, hor eskualde batzuk ezin izan ditut sartu daturik ez dugulako, baina hauek emakarri saiatu naiz eskema bat osatzen. Beraz, hor ikus dezakegu eremu batzuetan 2 erradikal baizik ez ditugula, baina beste batzuetan baditugu 3. Eta
beze eta krese aditzekin ikus dezakegu bi erradikal baizik ez direla, eta batzutan bat bakarra, adibidez, kreserentzat, Biarnoko ekialde eta menebaldean erradikal bera daukagula. Horrek erakusten du ere, amaierarik ez dagoen preteritoetan, hor badaude, bost edo 6 eremu ordezkatuak, preteritoa hartzen badugu, hartzen gara eremu guztiak amaiera bat daukat, bezuk edo bezkuk. Eta Biarnoko eremuan bakarrik ez dago amaierarik. Beraz, taula hauekin naiz eta erradikalentzat egina diren, ikusten dut ere amaieretan zer gertatzen den. Beraz, hor dugu gehien erabiltzen den osotasun asko erakusten duen aditz bat, bule, eta azken aditza litzateke basti, eta hor denetari daukagu, bastizkuse, bastiza, bastizi, baina ale ere tema banaketa nahiko orekatuarekin. Beraz, bi oposaketa maila dauzkagu Languedoc eta Provenza artean, eta zergaitik eredu hori hartzen dut, izan baitu onarpen gehiena jokatzaileak. Eta beraz, lehengo denbora berak erabiliko ditut, beraz, ikus dezazue nola banatzen diren gauzak euskaran bezala. Hau da, aukeren posibilitatea, badugu kanta bezalako aditz bat, eta oposaketa desberdinak. Alde batetik, badugu oraineko indikatiboa, eta bestaldean daukagu preteritoa eta iraganeko subjuntiboa. Eta horren azpian, eta indikatiboko orainak, bestalde, izango du beste oposaketa bat, talde handiago batekin, non preteritoa eta subjuntiboa sartzen diren. Hor, gorriz ematen ditut, Languedoc eta besteekin amankomunean dauden formak, ez dut azalpen zehaz bat eginen, baina hori erakusten dizuet uler dezazuen zenolako zailtasuna eta anistasuna dagoen erradikaren aldetik. Hori da, bazazeko aldaerari buruz, gero bordaleko aldaerari buruz, hau da eskema, 2 maila gehiagurekin, aurrekoarekin. Kuzeran eskualdearentzat eskema berbera dukagu, Languedocen bezalakoa, eta 3 azpidialekto horiek badituzte 3 tema berritxoak, indikatiboa, preteritoa, eta oraineko subjuntiboa, beraz biarnesarentzat aurreko 2 mailetan oposatua dira, baina ikus dezakegu biarnesan 2 oposaketa maila baizik ez daudela, eta Languedocen 3 zeudela ikusi izan dugu. Armainaken ere 2 oposaketa maila ditugu, eta lehen maila berdintxoa da Languedocekoarekin bezala. Beraz, 2 oposaketa maila ditugu bakarrik aurrekoetan 3. Beraz, amaierara joango naiz. Beraz, hondarkinentzat anistasun handia dukagu, baina eskema batzuk atera ditzakegu, T, K edo Deus, subjuntiboan I edo O, iraganeko subjuntiboarentzat I, U, E, edo bestela bukaeran I, O, eta batzutan ikus dezakegu ekialdetik mendebalderako diagonal bat osatzen dela subjuntiboarentzat I aurkitzen dugu gehiago iparraldean eta O edo E bestaldera. Eta diagonal horretan ikusten dugu zenolako tolerantzia dagoen T diagonalan, eta ego mendebaldean baizik ez daukagu ondarkinik. Eta nik hemen
errango dizuet, naiz eta aniztasun handia izan maila guztietan, ikerketa honek erakusten digu ze aniztasuna dagoen hizlarien artean. Eta beraz hemen egingo dugu proposamen bat gaskoinerazko jokatzailea egiteko. Koloreetan agertzen diren formak horiek dira guk proposatzen ditugunak. Beraz hemen ez duzu ongi ikusten, baina urdinez ezarri ditut jokatzaileak osatuko luketen forma batzuk koherentzia gehiago lortzeko hiztunen artean. Abidez, preterituarentzat ikusi ditugu 3 forma berdintsu daudela bukaeraren aldeetik, beraz, pentsa genezake 3 eremu horiek ordezkatuak izatea. Eta urdinez eta gorriz agertzen dira egin ditzakegun proposamena gauzako betzeko, zeren jokatzaile honetan daukagun formeekin, teklatu digital bat sortu behar dugu telefonoentzat eta Open Officeentzat, baina hainbeste forma dauzkagularik eremun batean, ze nolako lehentasunak ematen dizkiago biharko tresna digitalek hori dena egila izanteko, eta urdinez ikusten duzue zelako osagarriak proposatzen ditugun, eta beraz jokatzaileak utxuneak badituela ageri da, eta hori da lantu beharko dugula, eta tresna digital bat sortzen badugu, baina jendeak ez badugun hartzen, ez dute batere erabiliko. Mila esker. Mila esker anitz, ustez galdera zonbait zuen egiteko, nik azken puntuan gaztetu nahi, zeren izan dut goruan gure erakasle eskualtzalea Alier Jacques Tolosa ingurukoa, eta bere tesia egin baitzuen entzuzen gaskoierazko aditzari buruz, eta erran behar da oso lan zaila zela, baina gaia ere aski korapilatsua baita. Galderarik? Ez palin bada nik uste eskertu behar zaituet, gure entzuten erunik, eta gu goazen ementit, zeren uste dut, jardun aldietako, nola da, talskipper horiek, edo untzi kapitainat adertu behar baitira, Andoni Xagarna eta Andrés Urrutia. Eta hortan bukatzen dugu gurea. Mila esker. Bai. Aurrera. Eta bukatzeko, eta gaur da gure ekitaldi, Mendiurrenaren ekitaldi akademikoen artean azkena, hasieran esan genuen bezalaxe last but not least, hemen dugu gurekin IKT batzordearen arduratuna, urte luzetan eskarmentu luzea daukana Euskaltzaindiaren zeregin digitaletan, orduan izen horrekin ezien ezagunak, baina Andoni Xagarnak gurekin dago eta berari emango diotitza hitzoiek agurtzeko, bukatzeko gaurkoa, buka dezadan gaurkoa. Andoni, zuk duzu hitza. Eskerrik asko. Zaila da, 200 hauetan esandako guztia nola baitere labur biltzea, beraz, ez da labur biltzea baizik eta nola baitere, eskertzea, agur egitea, eta gutxi gora bera zer erabili dugun eskuartean adiraztea. Jardunaldi bete-beteak izan ditugu benetan atzo eta gaur. Tarteka pozik egon gara, orain arte egindakoa aintzat hartzekoa dela ikusita.
Beste une batzuetan, beldur pixka bat ere sartu zaigu, datozkigun erronken tamainaz ohartu garenean. Dena den, hitzaldi interesgarriak entzun ditugu, datozen egunetan hausnartu eta digeritu beharzkoak. Izpide izan ditugu digitalizazioaren abiadura eta indarra, hizkuntza teknologiaren joera berriak, ikasketa sakona eta sare neuronalak, ahozkoaren interpretazioa, korpus dialektalak, ahozkoak eta historikoak lematizatu eta etiketatzeko zailtasunak, sare sozialetako hizkera, estandarizazioaren benetako eragina ebaluatu beharra, Mikel Zalbideren hitzak pixkatxo bat, nire mailu txikiarekin bere hiltzea handi hori pitin bat gehiago sartu nahi nuke, hain zuzen. Iruditu zaidalako puntu garrantzitsua dela eta hemen eta beste leku batzuetan ere ez hain landuan ere ustez. Bueno, hain zuzen, metafora atxo bat edo erabiliko dut. Ingenieritzan kontrol sistemen funtzionamendua ikasi dugunok, Mikel Zalbidek barne, bi sistema mota bereizten ditugu. Begizta irekikoak eta feedback bidez funtzionamentua hobetzen dutenak. Zesan nahi da, lehenengoa, begizta irekikoak dira, hau egin zazu motor bati esate baterako, eta haizu, nik esan dizut, beraz bete egin behar duzu, nik agindutakoa. Baina ez da normalen hori gertatzen, ze motorrari sartzen zaizkion kargak eta bar, aldatzen dira, eta guk esan diogu alako abiaduratan ibiltzea, baina ezkenen ez da ibiltzen. Nola konpontzen da hori? Bain zuzen feedback bidez. Zer da feedbacka? Badakizue, baina berriro esango dut. Hartzen duzu motor horren abiaduraren neurria, nik esan nion 1500 itzulitan ibiltzeko, baina ez dabil 1500ean, 1400ean dabil. Beraz, nik sartu behar diot pixka bat, elikatu egin behar dut pixka gehiago, ondo ebildadin. Hizkuntzarekin konparatuta, esango nuke, guk arauak hor zabaldu ditugu, baina ez dakigu gaur egun askorik horiek duten eraginaz. Bueno, metafora bat da, eta ez da metafora bakarrik. Nik uste, eta hori Mikelekin sartu aurretik komentatu dudan gauza da, tresnatxo bat behintzat badaukagu ondo erabiltzen ikasiko bagenu baliagarra izan daitekena. Bueno, korpusak dira. Bai orotarikoarena, bai 20. mendekoa eta bai lexikoaren betokikoa. Ikusten baldin baitugu aldaketak nondik nora joan diren, ikusten baldin badugu esan ditugun arauetatik zein betetzen diren eta ez, seguru asko ondorioak aterako ditugu gauzako betzeko. Ez da luzatu nahi hau, ez diot itzalik egin nahi Mikeli, baino bai lehen esan dudan bezala, nire mailu txikiaz, bere hiltzea handi hori, pitin bat gehiago sartu, bai. Bueno, ezagutu ditugu beste hainbat gai mamitsu. Ezagutu izan ditugu iraganeko eta oraintxeko esperientziak euskararenak, espainierarenak, frisierarenak, galizierarenak, katalanarenak, frantsesarenak eta oksitariarenak. Ezin gara geratu lagundu diguten guztiei eskerrak eman gabe. Bereziki, kanpotik etorri direnei, ze haiek esfortzu txiki bat, edo handiagoa behintzat egin dute gu baino. Eskerrik asko zuen ekarpenengatik. Asko ikasi dugu guztiongandik. Euskaltzaindiak etxeko lanez beteta darama bizkar zorroa. Etxerakoan, bidaia ona izan dezazutela. Eta agur. Mila esker eta bukatzeko labur-labur Euskaltzaindiaren izenean berriro ere. Mila esker guztioi. Islari, entzule, antolakuntzan, ibili zareten guztioi, jardun duzuen guztioi, mila esker. Mila esker eta Andonik esan duen bezalaxe, baditugu etxeko lanak, baditugu egin beharrekoak, eta egin beharreko horietan uste dugu gurekin batera egon zaretenok lagun, adiskide eta laguntzaile izango zaituztegula. Beraz, gure konpromisoa argi dago, gure konpromisoa gaur, beste askoren artean, baina gure konpromiso sendoa da digitalizazioa eta ingurune digital horretatik Euskaltzaindiak betidanik egin dituen horietan, bai Iker eta bai Jagonen aplikatzea. Nik
agur esango dizuet, baina agur baino esango nuke urrengo batera arte. Seguru bainago gure erakunde, gure akademien arteko urrengo hori ere laster etorriko dela. Besterik gabe, eta orain, mesedez bukatu baino lehenago, urreratu zaitezte guztiok ona argazki bat egingo dugulako. Vamos a hacer una pequeña foto de familia de todos los que hemos asistido, por tanto, por favor, acercaros hacia el escenario, hacia la mesa, para que todos podamos entrar en esa foto. Guztiok, mesedez, etorri, guztiok, tut. Izan behin tokatzen da. A ver, Guillermo, Manolo, Holanda. Aurelia, Torri. A ver, aurrean ere, barkatu, nik uste dut aurrean ere. Vale, vamos delante. Así no nos caemos. Ahí no habrá mismo. Bueno, está al otro lado. Súbete a la mesa. No, por fin se te va a ver. Ahora a Guillermo no se le va a ver.